Mikrofonoak irekita dago? Bai. Orduan egitarago, minutu, Imanoli, minutuak eta kontrolatzeko, Alkatea hemen, ez, alkatea. Alkatea, anfitroia eta Andra eta Javi. Zu hasiko zakepa. Ez, esan dut Loreak zu hastetzen. Bueno, aida, sala, gela osatzen. Lorea, listo? Bai, egunon danoi, eta zer baino lehen ongi etorriak, aurtengo jakin jardunaldietara, 6 urte bete ditu jada Usurbilgo udala, UEU, eta jakinen arteko elkarlanak, eta guk balorazio ezin hobea egiten dugu orain arte egindako bideaz. Emaitza zinez oparoa izan da, emaitza bikaina izan da, eta horea da guretzat unibertsitate ikastaro baten kokagune izatea gure herria. Gure herria ezagutzaren, jakinminaren eta kulturaren topaleku izatea. Eta nik usteet, eta humiltasunez diot, lortu degula jakin jardunaldia euskal kulturaren mapan kokatzea, eta euskal pentsalarien erreferentziazko hausnarketa gune ere bilakatzea. Eta gaurko argazkia horren adierazle, horren isla dela esango nuke. Eta horregatik oso pozik gaude, aurtengo jardunaldiek ere izan duten harrerarekin, izan duten arrakastarekin, are ikusita zenbat lagun etorri zareten Euskal Herriko bazter guztietatik. Nahi genuke zuek ere Usurbilen eroso eta gustura sentitzea, gure herria ere bazuen etxea izatea. Ikusten dezutenez, ohiko moldera eta ohiko tokira itzuli dira jakin jardunaldiak, 2 eguneko jarduna eta gela zoragarri honetan Hartzabalen. Seguru gaude patxada, sosegua, lagun giro lasaia,
berriketa eta solasaldi atseginak izango ditugula gure artean bi egun hauetan. Eta aurten gainera badugu ere zer ospatu, UEuren 50. urte hurrena, eta egin dezagun beraz, orain ez, baino bihar, jardunaldiaren amaieran egin ohi dugun txotx horretan UEuren alde, seguru bainago gutxienez beste 50 urteko bide oparoa duela aurretik. Eta etorkizunaz ari garela, demografiaren argitan etorkizunaz aritzeko gomita egiten zaigu aurten. 18 urte barru nolako Euskal Herria izango dugun, edota nolakoa izatea nahiko genuken, irudikatzeko abagunea eskaintzen zaigu, askotariko erpin eta begiradetatik gainera. Hortik ere, izenburua, Euskal Herria 2040, demografia, lurraldea, zaintza eta hizkuntza. Eta ekin aurretik, hoi bezala eta beti bezala 10 galdera, Loreak beti diogu tesiak ez guk galderak planteatzen ditugu eta hortxe daude 10 galdera, airean, mahai gainean, nahi bezala. Zer esaten digu prospektiba demografikoak? Zenbat jende biziko da? Gizarte zar batera algoaz? Zer agindu horrek zaintza ereduan edota pentsioetan? Eta lurralde horekan, eta nola ez euskeran, hortxe beraz galderak, hortxe hausnarrerako proposamena. Pentsamendua ukiezina da, baina pentsamenduak behar du espazio bat, behar du lurra, behar du transmisioa, pentsamendu hori sortu eta garatuko bada. Eta nik uste gaurko mintegi hau egokia dela horretarako. Gozatu eta guretzat behintzat plazerra da. Udako Euskal Unibertsitatearen aldetik ongi etorri gure 50. udako ikastaroen jardunaldi honetara. Orain dela 50 urte jakinek lehenago ere badaki, Euskara eta unibertsitatea, Euskara eta gogoeta etxeuden oso ondo lotuta, baina 50 urte eta gero frogatu dugu hori posiblea da. Unibertsitateko gai guztiak landu daitezke naturaltasun osoan eta zehaztasun osoan euskaraz ere bai. Eta hori frogatu dugu modu askotara. Gaur unibertsitatean graduak egin daitezke euskaraz. Udako Euskal Unibertsitateak argitaratu ditu ia 500 liburu unibertsitateko gaiei buruz. Inguma datu baseak esaten du guztira UEuk 500, baina denen artean 2000 baino gehiago dira liburuak. Noski, hor beti dago jakinen lekukotza, jakin lehenago hasi zen UEu baino. Eta hor gaude. Euskara Batua sortu berria zanean, jakinen apostua izan zen oso importantea, hori unibertsitatea euskara lantzeko funtseskoa izan zen, eta Euskara Batu hori tresna bezala hartuta unibertsitatera eraman dugu. Frogatu dugu posiblea dela. Gauza polita dauzkagu inguruan, ikergazte kongresuak bezala. 2 urterik behin, azkeneko 5 urtetan, bildu ditugu 200 ikertzaile euskeraz tesia egiten dutenak eta zoragarria aurkezten dituztela hori modu komunikatibo eta erakargarrian jendeen aurrean hori. Euskara plaza horretan dago. Nonbait gure lehenengo idazkaria izan zen Manes Goyenetxek, harek esaten zuen UEuk ez dituela ametsak edozein amets planteatzen. UEuk egiten dituena da amets lorgarriak. Eta hori frogatzen ari gara momentu honetan, eta bar. 50. urte hurren hori ospatzerakoan, gure leloa, gure helburua ez da atzera begira geratzea, alderantziz. Gure helburua da hausnarketa eta elkarlanaren bidetik
aurrera begiratzea, planifikatzea zer egin behar dugu urrengo 50 urtetan euskara eta unibertsitateak herri honen motoreak izan daitezen. Eta orduan 21 jardunaldi aurkezten ditugu aurten, udako ikastaroetan. Batzuk sortu dira gure sailetatik, guduko sailetatik. Baina beste batzuk, kasu honetan bezala, ateratzen da UEUk 50 urte horietan izan dituen erakunde bidaideekin. Noski, jakin. Egin ditugu beste batzuk elkarrekin, ikastoleekin, kontseiluarekin eta bar. Baina, badira urte batzuk hemen gaudela eta hemen dauzkagu bi elementu, bidelagun ikaragarriak. Oso pozik gaude, elkar egiten dugula alde horretan, eta gaur hemen, 3 erakunde hauen artean, gara 50 urteko ibilbideko beste katebegi batzuk. Oso importantea doritea eta etorkizunari planteatzea. Hausnarketa esan dugulen, hausnarketa nola ez, jakinekin, eta orduan Euskal Herria 2040an nolakoa izango den aztertu nahi dugu. Hori interesatzen zaigu ikuspuntu zientifikotik, baina UEUri ere interesatzen zaio ikuspuntu praktiko. Guk egin nahi ditugun urrengo pausoetan online graduak eman nahi ditugu. Eta demografiak horrekin zertan dago horretan batera, importantea da, kezka da. Baina orokorrean gaurko jardunaldi honetan, esan duzun bezala, aztertu nahi dugu lurralde oreka, hizkuntzaren bizibirritzea, ongizate politiken eta zaintza ereduen demokratizazioa, hori nola bideratu dezakegu. Eta hausnartu nahi dugu elkarrekin. Hoixe. Eskerrik asko Kepa, eskerrik asko Agurtzane, ongi etorri guztioi. Plazer bada zuenak hemen ikustea, bai izlari eta bai parte hartzaile. Guztion artean egingo dugulako. Saiatuko gara espazio seguru, lasai, goxo, epairik gabeko bat sortzen eta guztiok hitza izan dezagun albideratzen. Lehenik eta behin urte betetzea egiten du nahi, zorionako 50 urte, jakin bezalako zahar batek, gazte izan nahi duen zahar batek, baten partetik zorionak. Eta zorionak aurten ikaragarrizko programazioa egin duzuelako, makinak topera jarri eta esan ikaragarria ze gitarau antolatu duzuen gu esaila eta egin dituzuen festa aurkezpen guzti horiek, harrigarria izan da eta zorionak lan egiteko duzuen moduagatik, beti mimoz, beti humorez, beti profesionaltasunez eta beti militantziaz. Eta laboiek, seguraski eskutik helduta egin behar ditugu guztiok, ezta? Eta mila esker Usurbilgo udalari. Eta urtero esaten dugu, baina errepikatzen dut. Balioan jarri beharrean nago, edo gaude, jakinetik Usurbilgo udalaren, eta bereziki Agurtzane Solabarreta alkatearen lankidetza eta implikazioa jardunaldi hauetan. Bai antolakuntzan, bai bertan lantzen dien gaiekiko konpromisoan, eta baita ere udalari eta Usurbilgo herriari, Usurbil badelako herri bat nun askotan, gertatu zaigun bezala, hemen lantzen ditugun pentsamendu, teoriak edo, gero praxian edo praktikan ikusteko leku egoki bat. Dagoeneko, hainbat gaitan, hasi direlako gauzak egiten, ezta? Eta aurtengo gure gaiarekin bete-betean lotzen da, herrian martxan dauden hainbat ekimen. Beraz, eskerrik asko, herriari eta udalari. Eta, abiatu ingo gara, gaiari helduko diogu, orduan, pasa entzutera nahi baduzue, nik sarrera labur bat ingo dut, Agurtzanek esan bezala galderak, planteatuko ditut, eta, galderak edo ideiatxo batzu zuzenak izango dira, beste batzuk ez, ze aitortu behar dut, demografia ez dakidala nik asko. Eta, beste gai batzu planteatu izan ditugunen jardunaldi hauetan,
xehoxe kontrolatzen nuelakoan. Oraingo honetan ez gehiegi. Besteak beste, sensazio bat dudalako, sensazio bat edo, alde batetik etorkizuna zer nolako izango den esaten dugunean, neurri batean ari garelako horrela izan dadin bermatzen edo horretara eramango gaituen gaur egungo egoera eta politikak legitimatzen. Orduan, hemendik 18 urtera hau gertatuko da. Bueno, esaten ari gara eta azkenean gertatu egiten da. Eta behar bada, gauza batzuk gertatzea ez da txarra eta beste batzuk gertatzea ez genuke nahi, ez? Orduan, esaten ditugun gauza horiek ere, beti pentsatuz ikusten dana aldatu litekela. Eta gutxienez, jakin, zer nahiko genukeen, bai? Eta hori egiteko bideak topatzea. Egia da ziurgabetasun garaiak bizi ditugula. Segurazki humanitatearen historian askotan gertatu da hau. Baina gu orain eta hemen gaude eta iruditzen zaigu hauxe dela. Momentu esango dugu segurtasun gutxien dugun momentua, bai? Pandemia batetik irten da eta Europan gerra berri bat piztuta demagun, ez? Agian horrek prospektiba datu guztiak ere hankaz gora jarri ditzazke, ezta? Horrelako fenomenoek. Eta aldi berean krisi ekosozial baten erdian ere bai, ezta? Mundu mailan hainbat adituk, esan nahi dute, joera orokor batzuk marrazten dituzte etorkizuna nolakoa izango den. Lehen esan dudana, hau markatzen da, baina batzuetan legitimatzeko edo hori gertadadin bezala egiten da. Eta ekarri dut zerrendatxo bat, gainetik esango dut, hain zuzen, gabiltzalako beste foro batean Euskararen inguruko biziberritzeko proiektu batean, eta han planteatu zizkiguten hainbat erronka edo aldaketa prospektibak nunbait ematen dituztena. Gero, esango diguzue edo hitz egingo dugu egia diran, gezurra diran edo zer diran. Hau orokorra da eta behar bada gainaz Euskal Herriak bere ezaugarriak eta ñabardurak ere izango ditu. Sartze prozesu bat munduan esaten da, baina segurazki sartze prozesu bada Europan eta lehen mundu deitu horretan. Ze beste kontinente batzuk segurazki oso gazteak dira. Besteak beste, gerrak edo azpigarapenak horretara eramaten dituelako, ezta? Orduan, etorkizuneko erronka soziodemografiko nagusia omen, bai? Ikusiko dugu gero. Migrazio mugimenduak handitu egingo dira. Handitu, ugaritu, maizago izango dira, bai? Eta orduan, jendearen eta hizkuntzen mugimendua handiagoa izango da. Hemen zer gertatuko da? Belaunaldien arteko aldaketa eta diferentziak ere handitu egingo dira, nonbait. Beste puntu batean esaten da, genero arteko berdintasuna lantzen segiko dela. Nahiko genuken. Lan munduan, 8 urte barru, 140 emakumeak izango dira, mundu mailan. Hori ona da, txarra da, ez dakit. Beste batek esaten digu, hiriak eta herriak bizitza luzeetarako prestatuko direla. Alegia, adineko jendeari erantzuteko, Europan bederen, Euskal Herrian, talde handi bat egongo delako. 60 urtetik gorakoentzako hiriak izango dira, esaten dute. Eta horrek hirien diseinuan eragina izango du. Individualismoa, kontsumismoa, harremanez egonkorren ugaritzea, eta horrekin bakarrik bizi den jendea. Batzuk bakardadean, da beste batzuk behar bada ez. Teknologia berrien konektagarritasuna, gero eta handiagoa izango da, gauzen interneta deitzen dan hori, interneta gauza guztiei, tramankulo guztiei erantxia, imaginatu zer gauzari, aulkiri, mairi, erropari, komuneko ispiluari, zer gauzari, lavadorari, bai. Eta horrek, bizimoduak eta harremanak aldatuko omen ditu. Adimen artifizialaren garatzea, gero eta gehiago, alegia makinek egingo dituzte gauza asko, makinek pentsatu egingo dute, makinek erabakiak hartzeko, pentsatu, komatxo artean, erabakiak hartzeko gai izango dira, horren barruan aipagarri, itzultzaile neuronala, esate baterako ez, gurean ere, eta gure hizkuntz panoramari begira, seguraski, eta hiztunoi eragingo diguna, aldaketak botere ekonomikoan, hazkunde ekonomikoaren beheraka da, mundu mailan eta gainera nolabait ardatza aldatu ez, Europatik eta Ameriketatik, Asia eta Afrikara. Erregai fosilen amaiera eta energia iturri berrien ordezkatze prozesu ez oso ziurra eta ez oso argia,
ordezkatze hori posible izango dan, gaur ezagutzen dugun bezala eta gastatzen dugun energia kopuruaren arabera. Negozio eredu berria sortuko dira, datuak monetarizatu, dirua eman, bai? Nolabait espekulazio, ez? Espekulazio tangiblea ezten eta guztiona den aldi beren horren inguruan, eta merkatuaren buelta horretan. Aldaketak lan merkatuan, esaten da litekena dela epe luzerako egiturazko langabetzia poltsa handiak sortzea, bai? Eta egiturazkoa izatea, ez? Eta 2030ean esaten da Europan automatizazioak edo makinek langileen ehuneko 40-60 ordeztuko dituztela. Horrek ez da esan nahi duen aisia gehiago edo miseria gehiago. Eta mundu mailako interdependentzia gero eta handiagoa ia esparru guztietan. Ekonomian, ingurumenean, personen fluxuan, segurtasunean, kulturan, globalizazioa gero eta gehiago, eta aldi balean globalizazio hori oso lokalizatua edo oso lokalera ekarria, ezta? Hirien nagusitasuna eta landagunen ustea, hau, Euskal Herrian dagoeneko zonalde batzuetan ezagutzen dugu, eta azken puntua markatzen dutena populismoen gorakada. Bai? Mezu simplifikazioa, muturreko diskurtsoak, baztertzaileak, horrelakoak. Joera horiek hemen ere izango dira, izan daitezke, bai? Eta zer egingo dugu horrekin, ez da? 3 jarrera agian egon litezke, ez? Alde batetik dagoenari eusten saiatu, bai? Status quoa ahalik eta gehien berregin, gure gizarte hau blindatu eta guk horrela bizitzen segin nahi dugu. Jaiotze kopuruak emendatu, esate batera, adin piramidea izan dadin, bai? Agian galdera dator nork egingo ditu umeak, nork hasiko ditu, eziko ditu, bai? Bigarrena izan liteke, iragan uste zobe baten nostalgiaren eraginez, retrotopietara jotzea edo hori ere izan liteke, ez da? Eta 3. izan liteke, gizarte berritu bat sortu, edo aldamioak, gure gizarteko aldamioak, behar direnak aldatu, behar direnak txikitu eta berriak sortu. Eta esate baterako, salgaien gainetik pertsonen mugimendu librea lehen etxi. Eta horrek seguraski demografian ekarriko du zerbait, ez da? Guzti honek galdera asko ditu azpian, baina bat botako nuken netzako interesgarria, erantzuna pentsatzea ez da txarra, eta da hori guztia edo zein dela gure aukera edo erabakitzen duguna edo alduguna egiten dugula, noren mesedetan eta noren bizkar egingo dugu. Uste galdera importantea dela, erabakitzeko zer egin. Euskal Herria, 2040, aurtengo kokalekoa, jarri 18 urte barru egongo bagina bezala usurbilen Euskal Herrian, alegia lehen galdera egin barko geniokena, eta behar bada norbaitek egin duta 18 urte barru zenbat urte izango ditugu. Eta guk edo gure ingurukue, gure lagune, gurekin bizi direna, gure auzokidek, zenbat urte, bai? 18 urte propio aukeratu dugu, baita ere 2040, zenbaki borobila delako, baina 18 urte badelako jaio eta nolabait heldutasun legalera eta iristeko epe hori, ez? Eta hor, prozesu bizialdiaren parte importante bat, hor ikasten da, gauza asko horre egiten gara, horrek markatuko digu, neurri batean, etorkizuna, ez da? 18 urte horiek. Orain 5 urte hemen usurbilen, jakin jardunaldietan, Idurrezki Isabelek eta biok hitzaldi bat egin genuen, eta han esaten genuen, honako hau, herria egiteak lurralde batean bizi diren, gurutzatzen diren, ukitzen edo errefusatzen diren gorputz sare batean hartzen du arnaz, bai? Gorputz diogu eta ez gorpu, bai? Ze batzutan gorputzak, gorpu bihurtzen gara, ez da? Lurraldea ez da ezer haren gainean dabiltzan gorputzik gabe, bai? Lurraldea jendea gara, azken finean, ez da? Lurraldea ez da ezer, inork zapaltzen ezpadu, inoren begiek ikusita zedarritzen ezpadute, inoren hitzek izendatzen ezpadute, inor abegitzat jotzen, inork kontatzen, marrazten, kantatzen, inork aldarazten, bai?
inoren harimak sentitzen ez badu, ezta? Lurraldea ez da ezer bertan gurutzatzen diren gorputzik gabe. Edo beste era batera esan da, lurraldea ez da bertan gurutzatzen diren gorputzek egiten duten ura besterik. Gorputzen elkargunea da bizi dugun lurraldea, bai? Bueno, hau esaten dizuet, bueno, hori azpimarratu nahiko nukelako, ez da? Guzti honetaz hitz egiten dugunean gutaz ari garela, pertsonez, hemen lurralde honetan, egongo garen, etorriko diren, joango garen, bueno, hor gertatzen den guzti horretaz, ez? Eta hori dela, benetan lurraldea eta mamitzen den, bai lurraldea, bai demografia, guztia mamitzen den tokia. Eta, bueno, ideia importantea iruditzen zaigu guri, lurraldea horrela ulertzea, ez hainbeste mapa bat baizik eta nor gaude hor eta zertan ari gara, bai? Eta gero, bueno, pixka bat egingo dugulako alako, bueno, talde txikietan bildu eta olako, bueno, galdera batzuk erantzun edo pentsatu edo imaginatu etorkizuna eta, bueno, interesgarri utzi zaigu ideia honetatik abiatzea, bai? Jendeok, guk, datozenak ez daudenak, ikuste ez ditugunak, baina badirenak, zer egingo dugu, ezta? Iruditu zat, eta bueno, pentsatzen jarrita, azken 2017ko jardunaldi hartatik ona, bueno, hainbat jardunaldi egin ditugu, orduko ura feminismoaren gainean izan zen, hizkuntza jatorria eta klasaren bueltan, gero egin genuen 78ko iraultzaren 50. urte hurrena, ondoren maitasun politikoaz jardun genuen, eta 20an pandemiaz eta mundu berriez eta hitz egin genuen, da iaz larritasun edo krisi ekosozialaz eta desazkundeaz hitz egin genuen, eta, bueno, beti galdera berdinekin gabiltza. Leku diferentetatik helduta, baina gauza berdina esaten, bueno, esaten ez, auzi berdina planteatzen, ez da? Alegia, krisian gaude, krisi batean gaude, eta horrekin zer egingo dugu, eta nora joan nahiko genuk, ez da? Jardunaldi horietako batean, Joseba Azkarragak esate zuen Euskal Herriaren neurri egokia dela, nolabait globalizazioaren urraundi horietan galdu gabe, eraldaketa prozesuak martxan jartzeko. Bai? Nahikoa kohesionatua, nahikoa garatua, nahikoa zedarritua, nahikoa, bai? Orduan izan ditekela neurri bat, Euskal Herria, ez? Haundiagoa behar bada ez da inerras edo beste modu bat egin marko litzateke, eta bueno, guk horretan sinisten dugu, behar bada Euskal Herria bada, lurralde bezala, geografia bezala, eta baita ere, bueno, bertan ditugun, geure hainbat ezaugarri propiok, ez? Izan liteken bezala, euskara eta hizkuntza aniztasuna, izan liteken alako tradizio bat nolabait elkarlanean jarduteko, kontra ere bai, hori ere bai, baina, bueno, baditugu agian zume batzuk, gure historiak edo ekarri gaituztenak, eta, bueno, batzuk erreskatagarriak izango dira, eta beste batzuk, zaborretara botatzekoak zuzenean, ezta? Bueno, hau esan da, eta Euskal Herriaren markoa jarrita, basiko gara, bueno, guazen jeistera Euskal Herrira, xeetzera, eta gure jakinda joera orokorrak ere hemen badirela, eta bertakoak eta batzuak guk produzituak eta danan hasten dela, guazen Euskal Herria hitz egitera. Jardunaldien dinamikaz bi xehetasun, Izlari bakoitzaren ondoren tarte bat irakiko dugu, galderak egiteko, lasai egin galderak, 10 minutu dena dela, eta goizean bukatzeko egingo dugu gero talde txikietan bildu eta horrelako ariketa bat, bai? Orduan hor ere izango da aukera hitz egiteko, iritzia emateko, galdera planteatzeko, bai? Baina hizlari bakoitzari behar bada esaten ari den horren inguruan zehazki galdetu nahi zaiona galdetzeko. Eta hori da, kafeak, bazkariak eta kanpo irteerak ere baditugu eta beraz, hasingo gea. Eta hasteko, Imanol esan hola, Maira gonbidatuko dut. Eta Imanolek, eskatu genion nolabait argazki bat egiteko, marko bat jartzeko, abiatzeko jardunaldi hau, ezta? Demografiaren argitan, hainbat atal, hainbat datu, hainbat ideia, hainbat galdera, seguraski, eta
eta etorkizuneko hainbat printza emango dizkigu. Imanol behar bada ezagutuko duzue, Gaindegia Euskal Herriko Ekonomia eta Gizarte Garapeneko behategiko langilea urte askotan izan da, eta demografian analista eta divulgatzaile hedabide askotan, bai? Eta, egungo Euskal Herriaren auzi demografikoak hitzaldiarekin hitza emango dio. Hitzaldiari ez diogu izenburu aldatu, nolabait ere, ikusiko zuen proiekzioaren edukia nolabait adierazteko da. Egunon, eta zesanik ez, zea ore handia dela, hemen egotea, gonbiatu izatea, eta lehenengo hitzaldia ematea. Hori ere sanion bere garaian, eta lehenengo hitzaldiaren orea baldin badugu, agian, ez dakitez, gorputz zena gorpu denez, gaindegia zari naiz, agian horregati da. Tira, edozein kasutan, orain 17 urte, ja 18 egitera, gaindegiko harremanen kontuekin hasi ginenean, eta hau egin behar eta beste egin behar da, esan zeten bazegola aditu bat, Marta Luxan izena zuena, eta oso ondo lagunduko gintuela, eta ja ari zela ordurako lanean, eta gauzetan laguntzen, eta gaur nerekin batera hemen da, niri aurretik egotea egokitu zai, baina edozein kasutan aitortu behar dut, ni hemen baldin banago segurazki aurretik ere Marta ari zelako ja, ariak mugitzen eta ekarpenak egiten. Gaindegiaren 17 urte horietan beste askok egin duten bezala, baina aitortu behar du, demografiak izan duela bere pisua ibilbide horretan. Sarreratxo hori eginda, eta egia da, Loreak egin bota ditun galdera eta datuen erdian apunteak hartu ari nintzen, tertulian sartzeko banengo bezala, beraz, baina, nerera etorrita, elementu utxo bat aipatuko dut, behar bada Joseba Azkarragak bota eta Loreak ekarri duen kontu horren inguruan, ezta? Gaindegiarako lehenengo gogoeta bat izan zen lurraldea, eta hain zuzen ere gure buruari esan genion, gaindegiaren eginkizunetako bat zela lurraldearen definizio operatibo bat egitea, zer da Euskal Herria, ezta? Euskal Herria bihotzean eraman dezakegun, eta maila horretan hartuta, eraman dezakegun zerbait baino gehiago zela, ezta? Eta esan genuen, behingo dugu Euskal Herriaren definizio operatibo bat, horrek zesan nahi zuen ere beste kontu bada, eta eman genizkion hainbat ordu, eta definizio operatibo horretan, garbi esan genuen, Euskal Herria zela, zera, ezta, lurralde unitate jasangarri bat. Dimensioagatik, zituen ezaugarriengatik, eta bar, eta nolabait ere, ikusten da, hor badagoela, ardatz handi bat, gero behin da berriro nik uste presente egongo dena, eta da, gaur egun, munduak, aurrean dituen erronka eta zalantza handien aurrean, guk lurralde honetan, bizigarenok nola ikusten dugun gure burua, mundu horretan mundu horri zerbait eman alizateko, ezta? Eta beraz, ikusten baldin badugu lurralde unitate jasangarri moduan agian, gaude gogotik landu eta esportatzeko moduan lurralde unitate jasangarri bat garela, eta gure formak ez dutela zertan besteentzat baliagarriak izan behar, baina agian bai, ezta? Eta hori, bakizu ez, Jose Ibarretxe lehendakaria berak ere, maiz aipatu izan duela, Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabarako ez da hemen garatu izan den politika sozialari begira ere esportagarria dela, eta segurazki euskaltzaleok esango genuke, eta esaten dugu, eta ari gara beste gauza batzuk esportatu nahian, eta dudari gabe, unibertsitatean zabiltzatenok, eta enpresa munduan dabiltzanak ere, antzera uste dute, naiz eta gutako bakoitza bere aldetik doan. Beraz hori, 2040, lehenengo galdera da, norberan non eta nola egongo den, baina egia da, orain 2 urte izango dira ja, Frantziako prospektiba erakunde batek, atera zuen, 2050 begirako prospektiba liburu garesti bat, erosi genuen, eta 2000 mapa batean, espero diren inpaktoen argazki bat egiten du, ezta? 2030, 2040, 2050. Sartzen ditu ardaz desberdinak eta munduko eragile edo herrialde desberdinak. Eta egia da, ari begiratu, eta hori pandemia lertu aurretik egindakoa zen. Pandemia oraindik etzen usaitzen. Eta ja soilik pandemiagarri diren gaitzen mapa ikusita, izugarria, eta ari gehitzen badizkiogu gero energiaren ingurukoak, migrazioaren ingurukoak, bestearen ingurukoak,
egia da 2040an nolakoa izango den ez dakit, baina, bueno, dantza ez da faltako. Hori zalantzari gabe, eta zorionez dantza egitera behartuko gaitu, eta behartuko gaitu beraz berrikustera gure uste asko eta asko. Eta hori begira, Monzon Fundazioak joan den udazkenean, Juanjo Gabinaren zuzendaritzapean lan bat abiatu zuen, nolabait ere Euskal Herriari buruzko prospektiba estrategikoan zerbait irudikatu nahian edo marraztu nahian. Hau da, Euskal Herriak herri moduan irauteko zer egin behar du. Zer egin behar du, eta hor saioak eta orduak eman genitun, talde oso zabala, bai jardueraz eta bai jatorri sozioideologikoz eta abar, eta, bueno, anatera zen argazkia, zinez, lehen dantza aipatzen nuen, dantza egin arazteko modukoa da, eta berrikusi berko ditugu kontu asko, hoien artean, esate baterako, hizkuntzaren inguruko estrategiak nondik pasatzen diren, eta nondik ez. Esate bat, tira, hori esan da, prospektiba mai gainean dago, ezta? Eta izenburua hartuko bagenu, ezta, zer dio prospektibak, eta Lorea proposatu zidanean, egia da ni prospektiba hitza beti eztarrian sartzen zaidala, nahiko zea, ezta, hor, baina da zeragatik, esan dut, azken batean prospektiba hitz potoloa da, oso teknikoa da, eta eskatzen du trebetasun handia, eta ikusi dugunez beste lan horretan eskatzen du ere ordenagailu kuantikoak erabiltzea, erabili ditugunak, kalkulu batzuk egiteko, nolabait ere, esan nion, eutxio zu horri, eta orain izenburua emendatu egingo dut, abiatzeko, ezta? Zer dio prospektibak, ez? Alegia guk behar bada esan beharko genuke, zer diogu, ez? Eta zer genion lehen? 2022an gaude. Agian 2019 atzera ingo bagenu eta berriro mai hau jarri eta galdera bera egin, eta orduko galderak hartu gaur, orduko erantzunak gaur hartu, ezta? Segurazki ez genituzke ez gai berdinak, ez kezka berdinak, eta ez da modu berean planteatuko, ezta? Beraz, zer genion lehen, eta zer genion guk hori ulertuta, nolabait ere, lurralde hau, zanpatzen duten personek, aintzat hartzen duten personek jatorri edozein izan da, eta nolabait ere bere bizitzako espektatibak edozein izan da ere, egin dezakegunak aintzat hartuz, segurazki, horrek lagunduko liguke jabetzen, prospektiba egitea ez dela behin betiko erantzuten diren galderen ariketa bat, ezta? Ongi. Beraz, hori esan da, galdera handi bat dator mai gainera, ezta? Zein da gure prospektibaren agenda? Zer egin behar dugu? Eta zer egin hori, Loreak ere aipatu du, eta zer egin behar dugu, hain zuzen ere, orain dugunarekin, kezkatzen gaituenarekin, nahi dugunarekin, eta datozkeen gainontzeko inpaktu eta mugimenduekin, egin dezakegun gauzarik eraginkorrena. Eraginkortasuna ere kuestionatu daiteke, eta filosofoak egongo dira bat baino gehiago hemen, baina eraginkorra esaten ari gara, zer egingo dugun, nahi dugun leku horretan egoteko, eta bereziki, nahi ez dugun leku horretan ez egoteko. Zer egingo dugu, ezta? Eta beraz, gure prospektibaren agenda, buruan hartzazue, une oro, bai gaur, bai bihar, eta bereziki saio honetan. Ongi, edukietara salto egin aurretik beste aurre ohar bat, ezta? Eta niretzat aipamen sektario bat egingo dut orain. Eta niri gustatzen zait esatea, zuen artean nagoela Txillardegiren eskolako jendearekin. Eta zergatik esango dut horrela, eta ez da Txillardegi gogoratzeagatik eta iragana ekartzeagatik, baizik eta badaudelako persona batzuk, edo badaudelako aldarte batzuk, hain zuzen ere, abiapuntu batetik, etorkizuna ikusi egiten dutenak, eta momentu batez esan egiten dute, hau egin behar da, hori egin behar da, beste egin behar da, ez da. Eta zalantzarik ez, euskararen eredu normatiboa, eta nahi baldin bauzue gero, eredu batuaren inguruko bizioa, gero, linguista hobeagoak edo okerragoak etorriko dira. Eta Txillardegi izan zitaken bere linguista mailan, bere indarguneak eta ahuleziak. Baina bizio hori ez du edonork. Eta gero haren atzetik hainbat lagun.
bide hori urratzen, Eta uste dut, jarrera hori, aldarte hori, gutako bakoitzak, dagoen lekuan dagoelare, beretzat hartu behar duela. Eta orain, eta hemen, eta bihar, eta etzi, bakoitza bere etxerat banean, bere txokorat banean, bere almen eta bere mugetara doanean, pentsatu behar duela zer egingo dut nik gaur bihar, zer egin beharko genuke bihar elkarrekin, bakoitza bere bakardadean, nahi dugun hartara iristeko eta nahi ez dugun hartara ez iristeko. Eta beraz, jarrera hori, jarrera prospektiboa dena, propositiboa dena, eraikitzailea dena, eta herri xedez egindakoa uste dut dela, nolabait ere, prospektibaren galderari erantzuteko, gure artean dugun eredu on bat. Gero beste batzuk aipatuko ditut. Ongi, beraz, hori esan da. Juanjo Gabina, ezaguna da, polemikoa da, eta gauza asko, atzerrian egin ditu hainbat urte, Israelen, eta, prospektibara lotuta ibili da, profesionalki, eta, garatu ditu prospektibarako zenbait metodologia, eta hainbat kontu, eta, orain berriro ere gure artean bizi da, eta, bizkate, berak, aipamen berezi batzuk egite ditu, eta ni ez naizenez prospektorea, eta metodo horiek ez dauzkadanez, eta ordenagailu kuantikorik ere ez daukadanez kalkuluak egiteko, bere esaldi bat, berak askotan aipatzen du Senekaren esaldi bat, Alegia, bera abiatzen da, esanez, prospektiba estrategikoa da, aztertzea zer egin behar dugun, datorrenaren aurrean, edo datorkeenaren aurrean, aukerak alik eta ongien baliatuz, nahi dugun lekura iristeko, eta nahi ez duguna eragozteko. Beraz, prospektiba, azken batean, agenda bat da, ekintza bide bat da. Analisia eta ekintza. Analisia eta forma edo formula. Eta, orduan berak Senekaren esaldi bat aipatzen du, eta Seneka esaten du, Senekak zion, ez dago aldeko haizerik nora doan ez dakienarentzat. Dena kontra. Esaldi hori gogoan hartu. Ez dago aldeko haizerik nora doan ez dakienarentzat. Beraz, lehenik jakin behar dugu noragoa zen. Eta une honetan behar bada haustura handiko garai honetan, munduaren hainbat elementu behar bada bigarren mundu gerraz geroztik bereziki ustez sendoa zirenak, eta pentsa zer den, azkeneko 80 urteaz ari gara, zera txiki bat, nolabait ere ustez sendoa ziren horiek hausten ari diren momentuan, aintzat hartzeko elementua. Bigarrena, etorkizuna prestatu egiten da. Eta beraz, arik beharko genuke gure buruari esaten, etorkizuna prestatzen ari garen, ala ez, eta ari bagara nola ari garen prestatzen. Lehenik noski, analisi egokiak eginez. Informazioa, gogoeta, eztabaida, eta biztan denez, analisi horiek ez ditu norberak bere buruarekin egiten mendian barrena pasiatzen doanean, nire buruarekin oso ados jartzen naiz, halakotan. Baina normalean, analisi horiek eskatzen dute, beste batzukin partekatzea, eta nolabait ere ikustea, eta askotan ere onartzea, gure ustez, erdi-erdian dagoen aldagai hori, behar bada, joku zelai orokorrago batean, ez dago lain erdian. Edo behar bada, gure ustez, erdi-erdian egon beharko luken horretara iristeko, ez dakigula zein den bidea, edo agian bidean oso nekagarria dela. Ez alako kontuak. Eta orduan nola bat ere, etorkizuna prestatzearen ideiari zera garrantzia handia eman behar zaio. Dena den, hori esan da, guk herri honetan badakigu zer den etorkizuna prestatzea, esan nahi dut. Pixka bat ezagutu baldin badugu bintzate azken urte gutxitako ibilbidea gure herriarena oso azaleti bada ere, badakigu zer den etorkizuna prestatzea, eta orain ningo dut olako apologia ariketa bat, ezta? Eta hori, Matalaz garbitu egin zuten, baina Matalazek lurraren jabegoari eutsi egin berzitzaiola esatezun. Lurraren, zanpatzen dugun lurraren jabeak ezin zirela izan, ez dakin ondi zetozen jauntxoak, iruriko jauna eta alakoak, baizik eta bertan lurra erabiltzen zuten nekazariak. Eta ara non, azken hilabetetan, Frantziako gobernua behin da berriro esaten ari denez, gure lurra guretzat eta gure lur guztiak ibili behar ditugu elikagai krisia dator, eta
baina pentsa, guk izan genuen prospektore bat, egia da, garbitu egin zuten, eta seguraski gauza gutxi utzi zituen idatzita. Baina han bazegoen bizio bat. Eta, foraliste buruz ere hitzen dezakegu, eta seguraski foralismoaren inguruan, eta perspektiba feministatikan ere, niko estarrian, ez? Baina, egia da, bazegoela buru jabetzaren defensa bat. Haizu, ez hemen guk, eta gurea. Eta orain momentu honetan, munduaren globalizazioa auzitan dagoenean, egia da, nork esan behar zigun guri, zenbait estatuk esango zutela, ez nire herrian sartuko dira titulatu akademikoa bakarrik. Zergatik nire herria delako, eta nire dudana bakarrik sartzen delako. Adibide, inozo bat jarriaz, baina, jar daitezke beste 11. Eusko Ikaskuntzaren 2019ko kongresua hartzen badugu, eta aktak eta argitaratuta daude, han ere, bapatean, batzuk aipatzen dute Euskal Unibertsitate bat. Beste batzuk, elikadurari begira, baserriaren eta arrantzaren inguruko industria, ekoizpena tabar berritu behar direla herri terminotan, esan dezagun, ez da. Ekoizpena zuten buruan, ez inolako zera idilikorik. Ez da? Eta beraz, hor ere, prospektibarik eta hori, bentsa, unibertsitatea, orduan planteatzen da, eta halako batean, hasten dira unibertsitatea eraikitzeko mugimenduak, 30 urte beranduago. Eta gaur UEUren zeran egotea eta UEUren sustatzaileak izan zirenak izan da, badakigu zertaz ari garen. Eta badakigu UEU ez dela dagoen eragile unibertsitario bakarra, eta hor dago da beste 11, zorionez. Berdin, hartzen baldin baduzue, Jose Antonio Agirreren kargu hartzeko zera, hitzaldia, egia da, hitzaldia irakurtzen duzu, eta ni ez naiz gauzoetara dedikatzen, tokatu zait inoiz zerbait idazteko konsultak egitea, eta hortxe begiratu dut, ez da? Eta gau, mundu gerra baten, Atarian, eta beste mundu gerra bat pasata, eta abarta, gizonak esaten du, hain zuzen ere, eratzen dela Euskal Autonomia eskubide kolektiboekin batera, eskubide individualak errespetatzeko, eta hori, eta beste, eta abarta. Kontxo, seguraski humanismotik ezin zuen besterik esan. Baina esan zuen, Bigarren Mundu Gerra etorri aurretik, eratzen zen, kasu honetan, Euskal instituzio batek, giza eskubideen defensa jarri zuen lehenengo lerroan. Eta ez zaukan ez dirurik, gero etorri ziren ere, beste erabaki batzuk, tartean txamponari lotutakoak, eta beste erabaki askoz ere pragmatikoago batzuk, baina han bazegoen bisio bat, ez da? Hau denak aipatuko ditut, eta gero beste batzuk ere, ulertzen diazue prospektibaz egin behar dugun ariketa horretan, guk, herri bezala eta kolektibo bezala, ibilbide bat egina dugula, eta jakin izan dugula asmatzen, asertatzen, esan genuke lezon, asertatzen jakin izan dugula esateko. Eta berriro ere, gai izango ginetekela asertatzeko, gai baldin bagara, ariketa behar den bezala egiteko, ezta? Eta, esate baterako, hori, hitzaldi hori, eta gero noski, gero pizkundearen ondoren berpizkundea dator, 70 hamarkada, eta ja hor, dator, olatu izugarri bat, ezta? Pentsa, euskaraz irakasteaz, hitz egiten hasi ziren lehenengo haiek, bertin zait aurreskolak ziren, edo zer ziren. 1973, hasten dira, 72, aurreskolak, eta bar. Pentsa, berdin, kooperatibismoaren bueltan, lanean hasi ziren haiek. Tokian toki, aberasdasun bat sortu nahian. Berdin ere, lanbide heziketako eskolekin da. Ezta? Trebetasun jakin batzuk eskuratu eta gaitasun teknologiko berriak jartzeko mailan, ez? Zer esanik ez euskal prentsaz, zer esanik ez arteaz eta sorkuntzaz, gaurko egunera etorrita ere, zer esanik ez, eta netzat hor oso, paradigmatikoki garrantzitsua da, LB edo Euskal Laborarien Batasunak egiten duen ariketa lurraldea, beraien buruan dagoen lurraldea Ipar Euskal Herriari begira irudikatzeko, eta irudikatzeari begira, hasten dira, laborantza ganbara sortuko dugu, behar dugu, bere garaian autonomia estatutu bat, behar dugu Euskal Elkargoa, baina Euskal Elkargo hori erne, ontarako, eta bestela ez dugu behar. Azken urtetan, egon diren gatazka hondietan, barnealdeko herri txikiek, kostaldeko gune metropolitanoekin zer egin dute? Talka, bisioa dutelako eta badakitelako ez dutela kostaldearen jolasparkia izan nahi. Eta beraz, eta pixkat luzatu daiteke gehiago, eta barka merito handiko beste batzuk aipatu ez baditut, baina, esan nahi dudana da honekin,
ezta, prospektiba estrategikoa egin behar baldin badugu, eta begiratu behar baldin badugu etorkizunera, harro ere esan dezakegula lan hori egin izan dugula. Lan hori egin izan da leku askotan, jende askok. Baina beti, Txillardegiren eredura etorrita, beti eskuekin helduta eta eskuekin eginda, ez soilik imaginatuta edo esan da baizik eta ekin. Ezta? Ongi, orduan, nolabait ere, pixka bat, oinarri hori jarriko nuke. Ez naiz denbora administratzen ari, beraz, arriskutsu jarri naiz, zer da, behamarterriak arte? Bai, bale. Ongi. Baina, noski, ez gara gu etorkizuna prestatzen dugun bakarrak. Hori, bakizue, gu saiatuko gara gure txikian, baina beste asko ere ari dira, eta gehienak gu baino handigoak, gu baino zera baliabide gehiagorekin, eta eragiteko aukera gehiagorekin, ezta? Eta nik hor, nolabait ere, pixka bat, esaldi provokatibo bat erabiltzen dut, gero demografiaz hitz egiten dugunean, eta provokatzeko esaten dut, beira, gu gaur egun daukagun demografia Frankok idazten du. Ze uste zenuten, Franko hilda zegoela. Franko biziri dago, eta Euskal Herriko 2020, eusatuko nintzeke baita, Ipar Euskal Herriko 2021 bateko, 22ko, barka, demografia nolako izango den Frankok idazten du. Vale. Esaldi hori, nolabait ere da, pixkat, eragiteko asmoz esana, baina egia da, frankismo garaira joko bagenu, eta nolabait ere hor, frankismoan zer izan genuen? Azteko izan genuen garbiketa izugarri bat. Askotan galdetzen dion ere buruari, nolakoa izango litzateken Euskal Herria, baldin eta Frankoren altxamenduak garbitu izalez balu garai hartako Euskal korpusa, ezta? Euskal muskulo, intelektuala, ekonomikoa, eta ulertzen dut askotan, egongo ginetekela segurazki herrialde eskandinaviarretako kontzeptuetatik hurbilago, kontzeptu sozial eta instituzionaletatik hurbilago, mediterraneokoetatik baino, Jule Goikoetxearen eskemak maila ekarrita, ezta? Baina, ezin kasutan, kontestua zeintzen garbitu zituzten. Eta nolabait ere ezartzen da botere bat, eta boterearek zertzuen inguruan, eliteat. Boterea noski bazutun bere interesak, haietako bat, euskaltasunaren xede oro, bereziki, begi puntua jartzeko gaitasun hori kendu, eta nolabait ere elite bat, ezarri elite dirudun bat, eta nolabait ere elitearek bazitun bere asmoak ere, batetik asmo politikoak, bazuen identitate kultural bat ere, etzena inondik ere euskalduran, ez euskaltasunetik etorri, eta elite haiek bazuten soluzio ekonomiko bat. Eta beste guztiak kendu eta horri begiratuko diogu. Soluzio ekonomiko bat. Eta soluzio ekonomiko hori zer izan zen? Bigarren mundu gerra amaitu da, benga Marshall plana, eman dezagun ekonomia indartu dezagun, industria indartu dezagun, dirua sartu dezagun, Franco gainera isten da nolabaiteko halako autarkia batea momentu hartan, eta industria pisua. Eta, zer egingo dugu? Benga, sartu dirua, eta labe garaiak, fundizioa, erabili ditzagun gure ibaiak eta gure mendietako zurak eta ikatzak burnia urtzeko, burniarekin egingo dugu egin behar dena, pianoak edo tankeak, baina egin. Eta nolabait ere, lehen industria iraultzaren ondoren ezarri zen industriaren segidan, etorri zen oso kapitalizatua zegoen industria handi bat, eragile gutxi batzuk soilik kudeatu zezaketena, eragile gutxi ziren, oso kapitalizatua zelako, diruaren jabeak soilik erabaki zezakeen, labe garaia hemen jarri edoan jarri. Orduan, nolabait ere, elite haiek bazuten soluzio ekonomiko bat, eta noski, soluzio ekonomikoari oso bat zetorren gerra ondoko gerra ondoko industria iraultzarekin. Noski, baina orduko suak, eta oraingo hautsak, ez? Zer ekartzen du, azken batean, industria gura zertzen? Industria pisua, azteko. Burnia eta gogorretik. Industria pisua. Eredu energetiko aldetik oso intensiboa. Eskulan aldetik oso intensiboa, langile asko behar ziren. Formazio maila aldetik oso maila apalekoa. Hau da, ez ziren jende eskolatu askorik behar hori guztia mugitzeko. Gainera, biztan denez, oso maskulinizatua.
Horrekin batera, noski zer behar dugu, hazkunde demografiko bat, hemen langileak behar dira hau guztia mugitzeko, eta berdin zaigu eskolari duten ala ez, gero lanen ez dute beharko. Eta gainera, alako 11, ez da? Eta hori, nolabait ere, hori izan zen, frankismoak ezarri zuen eredua. Eta horregatik diot, Frankok idazten duela oraingo zera. Non daude kokatuta gaur egungo gunerik kutsatuenak, gai simple batetik hasita, industria horiek egon ziren lekuan. Non daude gaur egon gune urbano esan dezagun kaltetuenak? Hain zuzen ere, industria horiek egon ziren eremuen inguruan. Non daukagu gaur egun kezka demografikorik handiena? Zahartzearen volumen izugarri horri aurre egiteko orain arteko tresnek ez digutela balio, eta nola ingo diogun. Eta bar, ez da. Beraz, nola bat ere, horregatik diot, Frankoren agendan bizi garela orain, ez orain 40 urte. Eta Franko hil zela ja urte batzu badia. Eta horrek bagara matza ikustera eta pentsatzera gure begiak, gure bizio estrategikoak, edo nahi baldin mozu, gure prospektiba estrategikoak gaur irudikatzen duena, izan daitekela neurri batean, 40 urte barru, 80 urte barru izango dena. Guk badugu eskutan orain, aukera historiko bat, ez duguna izan, azkeneko 80 urtetan, ze urte haien ondarretan bizi gara. Baina mundu aldatzen ari den aldetik, aukera eta arazo berriak datozen aldetik, orain guk aurkitu behar ditugu erantzunak, eta behar bada guk aurkitzen ditugun erantzunek, ekarriko dituzte behar nahiko genituzken ondorioak. Ongi. Bueno. Elementu batzuk begiratuko ditugu. Grafiko batzuk ekarri ditut eta egia da nekatu egiten nagoela, txaron, hau ez doa. Bai. Nolabait ere nekatu egiten nagoela datuak emateak, ze datuak pasatzen dira eta ez dira gogoan hartzen, eta irudi batzuk erakutsiko izkizu pixka bat ulertzeko zeri buruz ari garen, ezta? Datu hauek 2020an landuak dira, 2018ko datu konsolidatuekin, eta zer ikusten dugu? Nolabait ere, ezta, hor beheko marra ubelari begiratzen badiogu, saldo naturala negatiboa dela. Heriotzak, jaiotza baino gehiago direla, nahiko gauza jakina, 3.000 biztanletik gora, baina 3.000 biztanletik gora ikusiko bezala ez nolabait ere zera, ez da gure hazkunde vegetatiboaren eraginez, baizik eta migrazioaren eraginez. Ongi, eta orain hemen ikus dezagun esate baterako biztanlearen hazkunde tasa 2010 eta 20 artean. Gogoratu 2010ean, zera, ez da, gorabera ekonomiko larriak, estuak, bizi izan genitula, eta nolabait ere, 2008, 2010, eta zer ikusten dugu? Hazkunderik handiena, hain zuzen ere, dagoela gune metropolizatuetan. Iruñea, Gasteiz, Bilbon begira, Bilbon ez hainbeste, baina Mungialdea bai, Mungialdeak hartzen duelako Bilboko, klase ertainaren zati handi bat, Bilbo utzi eta egunero autos sartu atera egin dezakenez, Mungialdea hazten da, Baiona ingurua, Baiona noraino, ez da, Baiona da kostaldeko 12 udalerriak, Lapurdi kostaldekoak, gehia bitarteko zonaldea deitzen den hori guztia. Gero itzuliko gara, eta non dago hazkunderik txikiena, hain zuzen ere, Trebiñu, Arabako mendialdea, Pirineoa, Arga ibaia eta Aragoi ibaiaren inguruak, hor dago. Noski, hazkunde tasa non handitu da gehien, begira, hor ikusten duzu, Errobi Atxurri zeran, eskualdean, Bidaxunen, Ego Lapurdin, ikusten duzu, hazkunderik handieneko lehenengo lauak Lapurdiko kostaldean daudela. Datu hori, Garapen Kontseiluak iragartze zuen 2020erako ia 40.000 biztanle gehiago hartuko zituela Lapurdiko kostaldeak, eta hartu ditu. Gu ez gara jabetu, baina hartu ditu. Gu esatean hegoalde eta arrok diot. Ezta? Beraz, eta gero Argako aranak. Argako aranetan zer dago? Ensaladak egiteko, barazki goxoak egiten dituen enpresa bat, besteak beste, etorkinak kontratatu ari dena. Eta baldin bagoaz, Nafarroa, eta gogoratuko zuen zera, ezta?
langile greba ezagun bat, oraintxe enpresaren izena astu zait, baina, bueno, ez, hori da, Peraltako enpresa, Huerta de Peraltako hartako zeran, han zer dago, udalerri askotan etorkinak, eta kasu honetan etorkin hitza erabiltzen dut, estatutik kanpo sortutako jendea esateko 30% gora da. Eko askotan, Beraz, Arkako Aranak, baina berriro, Azparne, gero Plentzia Mungia, Iruñerriaren azkundea brutala da, eta hori planifikatuta dago, azkenean, ez dut hor sakonduko, beraz, ikusten duzu, ezta? Eta aldiz gutxien non, Nafarroko Pirineoak, Arabako mendialdea, Zangotzaldea, Trebiñu, Xiberua, Nafarroko erdialdea, eskualde batzuk, beraz, pixka bat hemen erakusten dizudan mapa honetan. Beraz, azkunde puntuak azkenean 4-5 dira, eta gainerakoak gainbera doaz. Ongi, mapa hau egia da, haunditxo geratzen da hemen, baina, erreparatu dizaiogun, saiatu ginena azken urtetan da lurraldea ez sailkatzen, ez herrialdeka, eta baizik eta sailkatzen, Europako Batasuna gero eta gehiago sailkatzen duen moduan, ezta? Eta da urbanizazio mailaren arabera, eta 3 urbanizazio maila berizten dira, ezta? Hirigunea, landagunea eta erdian gero bitarteko hirigunea. Baionako merkataritza ganbarak urteak zeramatzan metodologia aplikatu gabe, baina kategorizazio hori erabiltzen Ipar Euskal Herrirako. Edozein kasutan, guia urtea daramatzagu, genera matzan, nolabait ere lan hori egiten Euskal Herrirako, datu asko daude, gutxi batzuk ekarri ditut, baina zer ikusten dugu? Araban, eremu beltza ilunena da hirigunea, ezta? Bueno, Araban 175 hirigunea da. Bizkaian 178, bai, eta bar. Horrez zer dio, Euskal Herrian nolabait ere, ez, hirigunean bizi dela 175, baina gehitzen badiogu bitarteko zonaldeari, 180 gora doa. 180 gora eremu urbanoetan, ezta? Eta aldiz, Euskal Herrian 1,7 bat landagunean. Landagune hori ez da berdin Zuberoan, dena da landagune, definizio teknikoaren arabera, kontuz, maule har dezakegu eremu urbanotzat, baina daukan densidadearekin lurraldean eremu rural moduan hartzen da. Eta noski, gure buruan horekin alderatu dezakegu, gu baino urbanizatuago Japonia eta Herbehereak. Lur gutxi jende asko dutenak. Gainontzeko guztiak gu baino askoz ere densidade txikiagoak dituzte, ezta? Eta Belgika eta Suiza, Italia eta Frantzia, Euskal Herria urbanizatu ziteken guztia urbanizatu da galdera. Eta hone badu bere garrantzia, hain zuzen ere, eta ez ditut datoiek ekarri, eremu urbanoetan daudelako bat prekarizazio gradu altuenak, segregazio gradu altuena, segregazioa, adin segregazioa, errenta segregazioa, jatorri segregazioa, eremu urbanoetan. Eta noski horrek zer pentsatu eman beharko liguke, nolabait ere herri kohesionatu batean bizi nahi baldin badugu. Zer egin behar dugun segregazio horiekin herri kohesionatu bat eraikitzeko. Beraz, Euskal Herria ikusten duzuen moduan, Estatu Batuak, India eta alakoen pare, Herbehereen pare dago. Txarra ala ona den, ez dugu esango, baina jabetu behar dugu ala izateak ze ezaugarri ditu. Eta ezaugarri horiek, hain zuzen ere, badia metropolizazio altukoak. Ugalkortasuna, eta ugalkortasuna hemen ikusten duzu, eta garbi bi gauza aipatu behar dira. Bata da, Ipar Euskal Herrian, Frantziak dituen politikak medio nabarmena da, eta bestetik, eta hegoaldera begira jarrita, bain zuzen non, Errioxa Arabarra eta Arga Aragoi ibaia. Hau da, etorkinak kontratatzen ari diren lurraldetako ugalkortasuna. Berdin, hartuko bagenu ere, alderatuko bagenu Ipar Euskal Herria eta Hego Euskal Herria. Eta 2005 urteaz geroztik ikusten dugu ia 8 puntuko diferentzi bat, bataz beste 6-7 puntu urtero. Agian hemen, hazkunde tasa ere, biztanleirarena begiratzen baldin badugu, hazkunde tasa horretan, gure kasuan, gora bera handiak daude, bereziki, aztertzen badugu, hor badago hazkunde bat, 2014-2015 artean, nolabait ere krisia gainditzen denean, eta edozein kasutan ere Euskal Herrian hazkundea positiboa da, ezta? Zuberoaren kasua kenduta, eta
Baina, gainuntzean positiboa da, eta begiratzen baldin badugu, Europan badira gurea baino hazkunde handiagoko lurraldeak, bereziki herrialde eskandinaviarrak, edo, beste zenbait. Biztanleri aldetik ere, zer ikusten dugu? 0,4 gutxi gora bera, gu gaude, bai Europako Batasuna, bai Katalunia, bai Eskozia eta bai Finlandiaren atzetik. Gu Katalunia erreferendunaz geroztik estatu moduan hartzen hasi ginen, eta beti Kataluniako datuak eta Eskoziakoak saiatzen ginen ematen, pixka bat ere alderagarri egiteko, ezta? Edozein kasutan gure biztanleria gaztea, gure erreferentziazko lurraldeekin alderatuz apalagoa da. 75 urtetik gorako biztanleria gure kasuan, Europako bataz bestekoaren gainetik, ezta? Egia da, Zuberoa eta Nafarroa garaien artean aldea handia dagoela, Nafarroa garaiak zera duelako, ezta? Migrazio saldo handi bat duelako, ez? Baina gainuntzean ikusten dugu, azken batean gure ezartze edo 75 urtetik gorako biztanleria, Katalunia, Eskozia eta halakoen aurretik doa. Jaiotzak ere, antzera, ezta? Jaiotzak ikusten zen bezala, deixente apalagoak. Heriotzak, biztan denez, handiagoak, agian Eskoziak hartzen digu aurre, baina... Eta horre guztiak baditu ondorio batzuk egitura deitu dezakegun horretan, ezta? Eta egitura zer da? Biztanleria aktiboa. Zenbat gaude lanerako? Lanerako zenbat gaude kalkulatzeak ez du esan nahi zenbat aberastasuna sortzeko edo aberastasuna ateratzeko zenbat jende dagoen, esan nahi du, momentu den batean aberastasuna sortu egin behar da, ezta? Egunero jan behar da. Orduan, begiratu behar zaio ere, ze gaitasun dagoen. Eta hemen zer ikusten dugu, azken batean, nolabait ere hor gora bera handiekin, baina INE eta Eustaten artean beti dago hor diferentzia txiki bat, metodologikoa, hor sartu gabe, ezta, gu normalean beti Eustateko datuekin egiten genuen, baina egia da zenbait datu estatua bakarrik ematen ditu, eta hor, adibidez lan merkatuari begira, erreparatu behar zaiola. Edozein kasutan, zer ikusten dugu hemen, bai ere, gero eta zera txikiagoa dela, eta, milioi eta erditik, milioi irantz doala, naiz eta egia den momentuaren arabera biztanleria aktiboa handitu egiten den. Eta 2010-etik gaur arte gora bera asko ikusi ditugu, baina, hor daude. Aurrera. Bizikidetza unitateak, beste bat egitura sozialari begira, ezta? Ze ikusten dugu, kasu honetan, kide bakarreko unitateak, eremu ilun hori da, kide bakarreko unitateak, azken batean, zera, ezta? Lapurdin 40% iritsita daude. Ez pentsa, ezta? Eta aldiz, Gipuzkoan 25, beraz, 15 puntuko diferentzia, beraz, alde handiak daude familia egituretan. Guraso bakarreko unitateak begiratzen baldin baditugu ere, antzera gertatzen da, ezta? Guraso bakarreko unitateak lehen existitzen oso gutxi zirenak, gaur egun jauneko 10aren bueltan dabiltza leku askotan, behar bada landagunetan izan ezin, Nafarroa berea eta Nafarroa garaian hor oraindik badaude, ez da, Zuberoan. Baina oroar, bai Bizkaia, bai Gipuzkoa, da bar, lasai, gero datu hau edenak eta eskura izango dituzue, eta ez daude gainera eguneratuta. Eta noski, seme alabarik gabeko bikoteak ere, jauneko 20 gehiago dira. Borondatez, erabaki dutelako, ala baliabiderik ez dutelako, baina, kopuru garrantzitsu bat. Tira. Eta horrek, ekartzen gaitu behar bada kuadro honetara, hau gure lana da, Euskal Herriko demografia 19. mendeaz geroztiko datuekin osatuta daukagu, eta nolabait ere hemen saiatu ginen 2018ko datuekin 2030 urteari begira prospektiba egiten. Eta zer ikusten dugu? Eremu zera, ezta? Eremu gris arin hori da haziko dena, bai? Eta ikusten duguna da, kasu honetan, gehien haziko dela, hain zuzen ere, 54 urtetik gorako multzo hori, eta bataz beste izango dela, biztanlearen erdia baino gehiago, ezta?
Gero beste bat hasiko dena, izango da 15 eta 29 urte bitartekoena, oraingo jaiotzen oraingo jaiotzen eraginez, eta aldiz joango dira murrizten beste adin multzo batzuk, eta horietako bat izango da esate baterako 0,14, 2018an 14% baziren, 2030an 11,11 izango dira, ezta? 2015-29 urte artekoen artean ere hor zerbait igoko da, esan dugun bezala, baina gero ja handik aurrera jeisten, 30-40 urte bitartekoak direla, nolabait ere 83ko krisi demografikoaren bueltan jaio zirenak, horiek 20-20tik 14 izatera pasako dira. Eta ja biztanleria adinduarekin, pentsa, 2018an 10 ziren 75 urtetik gorakoak, 2030an 14 izango dira, baina 14 hori gehitzen badiogu, 25 urtetik gora izango diren 13arekin, ja ari gara hitz egiten 28tik gora, 130, biztanleriaren eren bat izango da 75 urtetik gorakoa, eta aldiz biztanleriaren laurdena eskas izango da 29 urtetik berakoa. Beraz, ordezkapena, biztanleria ordezkapena, niri gustatzen zait esatea, imposiblea dela, beraz, ez dakit norbaitek baduen buruan halako zerbait, baina, imposiblea da. Hau da, ez dago modurik, Frankoren politika ekonomiko eta lurralde politikek eragin zuten hazkunde artifizial hori, bigarren mundu gerrari oso lotutakoa, berdintzeko. Ez dago aukerarik. Aztu dezagun, espada, ez da inoiz hori berriro horrela gertatuko. Eta, pixkat hemen ikusten duzuen horregatik, hau da, 100ko eren bat izango delako, 75 urtetik gorakoa, eta laurden bat ere ez da izango, ze esango, eta 14 urtetik berakoak izango dire 110. Beraz, pentsa, ze ordezkapen tasa daukagun, ez? Eta lurraldeari begiratzen badiogu, lehen aipatu dudan horrekin, ez da, hirigunea, bitarteko hirigunea, landa eremua bereiztuz, ze ikusten dugu, ez da? Nolabait ere, adin taldeka hartzen baldin badugu, eta gorria landa eremua dela kontuan hartuz, ikusten duguna da, hiriguneari begiratuko diogu lehenengo, eta hirigunean zer ikusten dugu, nolabait ere, 75 urtetik gorakoek presentzia handia dutela hirigunetan, karo. Han metatu zelako ekonomia, eta han dago orain, nolabait ere, zahartza tasarik handiena. Aldiz, zera, ez da, landaguneari begiratzen baldin badiogu, marragorriari, ikusten duguna da, hain zuzen ere, ez, presentzia txikiena, ongi azaltzen dudan, presentzia handia, hirigunean adintalde handiek, eta landa eremuan adintalde txikienek. Gero, 30 eta 64 urte bitarteko emakumeen presentzia ez naturala. Hau, izenburuak ere bere lana eman zigun, baina hasi ginenean migrazio joerak aztertzen, bai orokorrak eta bai zenbait herritakoak, gure azterlanetan aukera izan genuelako errolda mugimendu jakin batzuk eta aztertzekoa, lehenengo argazkia izan zen, eta ja datua aspaldikoa zen, hemen, migrazio bat, femeninoa dena, eta ez dena guztiz naturala. Naturala da, alegia, hauek ez dira joan nahi zutelako. Hauek joan dira beste aukerarik ez zutelako. Eta horregatik nolabait deitu nahian, ez naturala deitu genion, segurazki ez da erabat zuzena, eta zer ikusten dugu, adibidez, mendialdeko eskualdetan gabezia larri bat dagoela emakumen presentziari dagokionez. Gai honek luze emango luke hitz egiteko, eta ez da asmoanik bintzat gaur hontan sakontzea, baina ikusten duguna da, batetik, nolabait ere, landagunea industrializatzen, landagunea, esan dezagun, Europako aktibazio ekonomikoko politikak martxan jartzen direnean, landaguneak ustu egiten dira, hor daukagu zeraren adibidea, Nafarroako Pirineoarena eta Arabako mendialdearena ustu egiten dira neskameak, ezta? Neskame jundakoak, gutako askoren, amak, eta izebak, eta bar. Ezta, orduan hor badago alako fenomeno bat. Eta gero ikusi dugu fenomeno hori urtetan mantendu egin dela. Fenomeno hori mantendu egin da urtetan, eta gaurkoz,
azken urtea behiratzen baditugu behintzat, beti gehiago dira emakumea joan direnak herri txikitatik gizonezkoak baino. Bueno, hontaz asko hitz egin daiteke, baina egia da, hemen badago adibidez, nekazaritzaren industrializazio politika bat, Europako Batasuna berak ere onartu duena desastra izan dela. Eta orain dabiltza, Europako nekazaritza politika berriaren bueltan, nola lortzen duten bizi berritzea komunitarioki herri horiek, hain zuzen ere, geratu dira mutiltzarrak bizitzen. Traktore bat ordaindu behar dutena. Eta horrek, eta fenomen hori gurean ikusten da, eta onartua da. Bigarrena, geroztik, eta adibidez, petroleo krisiaren ondoren, aktibazio ekonomikoko eta rekonbertsio industrialeko politikak egiten direnean Hego Euskal Herrian, ere, urratsa handi bat ematen da, lanbide heziketa eta formazio aldetik emakumeak inkorporatzeko eginkizun formazio profesionaletara, ezta? Arazoa zein da, badagoela genero sailkapen bat titulazio eskaintza horietan, zeinaren ondorioz, emakumeek ikasten formazio jakin bat hartzen duten, eta gizonezkoek beste bat. Noski, zangotzan bizi bazara eta enpresa administrazioa ikasi baduzu, zer egin baduzu? Gutxinez Iruñara joan. Eta Iruñara espada Bilbora. Eta orduan, lurraldearen gaineko genero segregazio hori mantendu eginda. Eta beraz, ez da soilik, nekazaritzako hasierako politiken eragin bat, geroztikakoa ere bada, eta horrek lurralde desoreka nabarmen bat eragiten dute, ikusten duzu. Azken batean, presentzia naturalaz gaindi non dago. Bilbo, Gasteiz, Donostia, Iruña, Baiona, Lapurdi kostaldea. Hor dago presentzia esan dezagun handiago bat. 75 urtetik gorako biztanleria ikusten duzu non metatzen den, ez nahi zuzatuko honekin, gain zahartzea handia. Eta gain zahartzea handia 75 urtetik gorako biztanleriaren presentziaz ari gara, zaintzaz hitz egiten dugunean, egia da, hirigunetan dagoela adina handiko biztanleria multzorik handiena. Zer gertatzen da biztanle gutxiko ere moietan zeinetan jendea etxean hiltzen den, ez da inor konturatzen astebete pasa arte. Hor badago arazo handi bat, egitura komunitarioak desegiten ari direlako, seme-alabak ja bizi direlako 100 kilometrora, eta orduan, pixka bat hemen ikusten duzu, ez da, Nafarroako Pirineoan eskualde batzutan egoera dramatikoa da, eta gero Lizarraldea eta Arabako mendialdean. Gazteen errotze indizea, hau ere esperimentua izan zen guretzat, baina begiratu genuen, udalerri bakoitzean, sortutako gazte kopurua eta gazte kopuru hori 20 urtera beharko lukeen presentzia adintalde berrian, zenbatekoa zen, eta non daude defizitak. Berriro ere, defizitak oso nabarmen, ez da, Nafarroa berea eta Zuberoan zesanik ez, errepidea handitatik urrun dauden eskualdeetan zesanik ez, Nafarroko Pirineoa, edo, Nafarroko hegoaldeko zenbait eskualdeetan. Eta beraz, hau guztia horregatik esaten dizuet, Franco oraindik bizirik dagoela eta bere lurralde politika egiten ari zaigula. Eta politika demografikoa ere egiten ari zaigula. Enplegu nahikotasuna. Non dago biztanleria aktiboa bezain beste enplegu? Zein udalerritan? Hor dako zuek, gorria den guztia, pentsa ez dela positiboa. Zein da positiboa? Positiboa, berde urdinak. Eta, non dago enplegu hori? Buruan hartzen baldin baduzue, errepide mapa eta hiriburuen mapa, bere alau hartuko zarete, gero beti ikusiko dugu. Baina, Bilbo handia eta Durango lotzen duen ardatza, Gipuzkoan kostaldea eta Enebataren ingurukoa, begiratu Arabara, begiratu Nafarroara, eta begiratu Ipar Euskal Herrira, edo, esate baterako, Bizkaiko kostaldeko eskualdeak. Bizkaiko kostaldeko eskualdeak, bertakoren bat izango da hemen, biztanleria galtzen ari dira. Gaur, oraindik. Naiz eta inon diren errepiderik, ederrenak izan Bilbora Bizkor iristeko. Galtzen ari dira. Eta galtzen ari dira bereziki udalerri horiek, galtzen ari dira gazte euskaldun titulatuak. Eta hauxe da, nolabait ere, esan behar dudan guztian, baparik agian interesgarriena edo zeresana eman diezagukena, ezta? 20. mendeko euskal geografia zein den galdetuko banizue, batek 7 lurraldeak, besteak ez dakize bat eskualde, besteak ez dakize paraje, aztertu genuen, besteak beste, egunerokotasunean zegoen lan mugikortasuna.
gurutzatu genuen urbanizazio indizearekin. Eta ateratzen zitzaigun mapa, gutxi gora bera, hause zen, ezta? Bereiztuz, koloreak esaten digu, nolabait ere, ez? Landa eremua den, bitarteko hirigunea den, ala hirigunea, bai? Eta beraz, gutxi gora bera ikusten duzu bakoitza zein den, berde argia da, bitarteko hirigunea. Pentsa ze eskuzabala, Pirineoa ere bitarteko hirigunezat hartzen duelako, distantzia laburrean hiriburua daukalako, ongi. Eta hor, sartu genuen gero, nolabait ere, eta pixkat hori irudikatzen dugu, ez da mugikortasuna. Eta beraz, zer ikusten dugu, Euskal Geografiak dauzkala une honetan. Bilbo eta bere inguruko zera hori, eremu hori, hor badago eremu gotor bat, beraz, agian herrialde berri bat izendatu beharko genuke, Gasteiz eta bere inguruak hor badu beste bat, beste intensidade handia, hegoaldetik jarraituz, Arabako Errioxa Logroñorekin, hor badago beste intensidade handiko gune bat, egia da, Errioxa Logroño ingurua, grisez jarri dugula, ilunago jarriko bagenu beste enpare, agian, errexak gulertuko zenukete, baina, Logroño, ezta? Donostia, eta Donostialdea, Baiona, eta Baionaren eragin eremua, eta Iruñea. Eta Iruñeak bide emango dit beste bi kontu edo hiru kontu aipatzeko. Iruñearen eragin eremua ikusten duzue Urdazubitik, Larragaraino doala. Horrek esan nahi du, egunero, Urdazubitik, hainbat lagun auto hartu eta Iruñera doazela lanera. Urdazubi, Euskal Hiztunak, gutxi gora bera, ez du txisteri egingo. Orduan, nolabait ere, egunero badoa zela, ez da, Iruñara. Eta eguneroko desplazamenduak dira, baina horiek ez daude Urdazubin festak antolatu behar direnean. Hor, kulturgintzara begiratuko bagenu, eta hori bere garaian ekimenentzat eta egindako azterlan batzutan esaten genien. Garai batean herrigintza eta euskalgintza aktibatzen zuten, herri txikietan aktibatzen zuten sektore formatu horiek, gaur egun, lan mugikortasuna medio ez daude presente herrian. Agian Donostian, enplegua dagoelako. Baina beste udalerri askotan ez. Eta horrek zer pentsatu amamerko liguk ere, etorkizunean euskalgintza piztuko duen, muskulo edo giar sozial horren densidadeaz gogoeta egiterako. Edozein kasutan, Iruñara begiratzen badugu ikusten duzu Iruñaren eragin eremua zeinen zabala den, ezta? Baina, bitxia bada ere, gehiago du iparraldetik, hegoaldetik baino. Hau da, gehiago mugitzen dira, ezta? Edo eragin eremua euskara mintzo den lurraldetik desplazamendu gehiago dago bestetik baino. Konsiderazio horre beste batzutara garamatza. Begiratzen baldin badugu Donostia, Gipuzkoatik Bilborantz doan beste eremu urdin hori, guri gustatzen zaigu esatea hor dagoela zera, ezta? 8. hiriburua. Hori biztanleria konzentrazioa da, Alegia, Durangaldea edo nahi baldin baduzue Debagoiena eta Zornotza Moribeta artean metatzen ari da gaur egongo industria berritzaileena, metatzen ari da, era berean ere, etxe bizitza parke gero eta handiago bat, eta metatzen ari da, gero eta gazte titulatu gehiago. Euskaldunak, euskaraz formatuak, eta hor, trinkotasuna adierazten diguenek, eta hauek Europako indizeak dira. Biztale trinkotasunari begira, hor badago 8. hiriburua. Eta, zorionez, euskaltasunaren inguruan gorpuztutakoa, gero ikusiko dugu gure adierazle demografikoekin belaunaldi euskaldun horrek zenbateko biziropena izango duen. Baina, eta beraz, hau da euskal geografia gaur egun, begiratu ezakegu ere Tutera ingurura, baina bereziki, kostaldeari begiratzen badiogu, hau da ikusten duguna, eta nolabait ere honek inpakto handiak ditu. Metropolizazioaz beraz hitz egiten dugunean hori da, lehen ikusi dugun 160 eta nahi baduzu 175 eraman daitekena, metropolizazioa handi bat, eta nolabait ere eremu espazio berriak, erreferentzia berriak sortzen. Hemen ja hauek txikiago ikusten dira, eta pena da, lurraldetik kanpo jaiotako biztanleria Hego Euskal Herrian eta Ipar Euskal Herrian, ezta? Azkenean, zer ikusten dugu, eta erreparatu jozue honi, goiko
zuen ezkerreko grafikoan, zera, ez? Banda zerari, ilunari, ez da? Hori da, lurraldean bertan jaiotako biztanleria. Bai? Lurraldean bertan barka, barka. Gaztela eta Leonen jaiotakoa, bai hori da. Gaztela eta Leonen jaiotakoa. Ikusten duzu, proportzionalki, zenbat txikitu den Gaztela eta Leonen jaiotako biztanleriaren proportzioa. Eta aldiz, esate baterako, nabarmen hazi dira beste batzuk, eta horien artean noski Hegoamerikarrak eta Afrikarrak. Hor, Gaztela eta Leon, urrengoa Extremadura da, urrengoa Andaluzia da, Galizia, Espainiako beste regioak, eta ondoren hasten gara, Amerika, Afrika, Europako batasuna, eta Asia, Asia Ozeania. Asia Ozeania da BB-ko gris hori, ondoren Europako batasunekoak horiak, berde argitxo hori Afrika da, ondoren Amerikakoa datoz, orduan ikusten duzuen bezala, 1978an ia existitzen ez ziren kolore argi horiek, 2018an biztanleren herena dira. Euskal Herrian, Euskal Herritik kanpo sortutako Euskal Herritarren herena. Eta beraz, hor aldaketa kualitatibo handi bat dago. Azken batean, esan ezagun, hizkuntza eta kulturaren inguruko lan handi bat eginda, baina gure artean bizi da jende multzo zabal bat ez duena lan hori ezagutu. Esate baterako, ez da? Bale. Ipar Euskal Herrira begiratzen baldin badugu, gauza asko esan daitezke, baina begiratu diozue berde argi horri. Berde argi hori da Ile-de-Francen jaiotako herritarrak. Ipar Euskal Herrian bizi direnak. Ile-de-France da Paris eskualdea. Horiek dira, biztanleren 10% Parisen jaiotakoa da. Zera, ez da Ipar Euskal Herrian. Datu gehiago badaude, ikuspegirekin ere txosten bat argitaratu genuen datu ineditoekin, nun ikusten genuen lanerako adinean zegoen Ipar Euskal Herriko biztanlerien 10%, buruan ez dut zehazki esango, baina 40% inguru Ipar Euskal Herritik kanpo sortua zela. Gaur egun Ipar Euskal Herrian lanerako sasoian daudenen 40%, eta adintartea jeiste badugu 29-ra 55%ra igotzen zen, datuak eguneratu gabe daude. Eta, gero hori guzti hartu eta esan genuen, baina non konzentratzen dira? Bazen ikustera non konzentratzen dira, zeagean 10% usurbilen ez da arazo. 10%, esan dut, ez da bapatean, da, nolak ere, bizikidetzari begira ez du tensio berezirik eragiten, ohituta gaude. Baina non konzentratzen dira, eta bereziki hemen zer ikusten dugu, konzentratzen dira, ikusten duzuen bezala, gehien gorriak dira, eta hori Nafarroa herribera. Eta beraz, hitz egiten denea, etorkinak eta ez dakiz zer, eta Bilbo, ez, etorkinak Nafarroan daude, eta segurazki hor dago lan handi bat egiteko, segurazki, esate baterako, lab sindikatuak, Huerta de Peraltako borroka martxan jarri zuenean, hori oso gogoan zuen, eta oso ondo ezagutzen zuen, beste gure datuak ere bazituztelako, ez da? Eta hor ari da sortzen, seguru aski, prekarizazio eszenario larrienetako bat gaur egungo Euskal Herrian. Behar bada, gure ekonomia industrialean, Gipuzkoakoan, imaginatzen ez dugun, lan baldintza, lan ordain, eta halakoekin ez da. Eta tira, horrek, hainbat ondori izango ditu, ez dakit luzatu nahiteke, baina ez dut, lau minutu, adibidez hemen, herritar berriak non ari dira kokatzen. Eta hor mapa bat egin genuen, eta nolabait ere ikusteko, esate baterako, begiratzen badiozue ezkerrean behan dagoen mapari, hor Espainia edo Frantziatik iritsitakoak, bereziki konzentratzen ari dira ikusten duzuen bezala Ebro arroan, eta Lapurdiko kostaldean. Espainia eta Frantziatik iritsiak hor aria. Etorkin asko eta asko, alegia, Madriden bizitu dira, lortu dute herritartasuna eta migratu dute lan bila Nafarroara. Begiratzen baldin badugu aldiz, atzerritik iritsiak, eta atzerritik iritsiak izan daiteke estatu espainoletik kanpo eta Frantziako zenbait datu ere bageneuzkan, ez erabat ziurrak, ikusten duguna, zer da, atzerritik iritsiak bereziki Hego Euskal Herrian kokatzen direla,
eta bueno, hor ere, zonalde industrialak asko, eta gero Nafarroa, hegoaldea. Hori, zera, ezta, eskumako beheko kuadroan. Eta gero, eskuman, baina goian dugun kuadro horretan, daukaguna da, bueno, inguruko lurraldetatik etorritakoak. Ingurukoak izan daitezkeela Euskal Herrian bertakoak edo, bai? Eta hor ikusten dugu, nolabait ere, Ipar Euskal Herrian landetatik joandako biztanleria eta esate baterako. Ikusten dugu Arabaren kasuan eta Nafarroaren kasuan, asko bertako biztanleria dela, bizilekuz mugitu dena, bueno, eta alakoak. Bueno, ez dut ja hortik zera. Beraz, nolabait ere badugu, datu hauekin adierazi nahi zuen gauza bakarra zen, hasierako ideiara baldin bagatoz, nolabait ere gure demografiak iragartzen diguna, eta ez ditugu ikusi, egia da, eta ez ditut sartu, baina ikusten baldin badigu adibidez, biztanlearen titulazio, konzentrazioak. Momentu honetan, titulazio akademiko jasoenak, nolabait ere gure ekonomiari begira, konzentratzen dira 4 eremutan. Duela 20 urte, 30 urte ez, duela 20 urte eskualde guztietan zegoen industria bat, eta beraz bazegoen jende titulatua lanbide batean edo bestean. Une honetan industria hori konzentratzen ari den aldetik, biztanleria titulatuara konzentratzen ari da, horrek beste segregazio batzuk dakartza. Bai? Eta bar. Hor sartu gabe zer ikusten dugu, nolabait ere, gure lurraldean tensio batzu biziko direla, eta etorkizunean hauek areagotu egingo direla. Gure galdera, erantzun beharko ditugun galdera horietan, joku zelai hau hartu beharko dugu aintzat. Beti gogoratuz, guk egiten duguna izango dela etorkizuna. Edo alde neurrian ekiten badiogu, izan daitekela nahi dugun hori, ezta. Zerak, amaitzeko bi aipamen txiki, alde batetik, bere garaian, Ezkerra Berri Fundazioak gonbidatuta eta antolaketan parte hartu zuen gaindegiak eta hartu genuen, eta familia politikez eta halako lan bat egin zen dabar, eta Martaren irakasle ustez izan zen Ana Cabre ekarri genuen, eta une batean nola kafe hartzen, aldetu nion ja jubilatze hartzegoen, esan haizu, eta lurralde desoreka, eta pentsatuz Katalunian sekulako arazo daukate Pirineoan, sekulakoa. Eta esan, lurraldea eta esan zia, egin behar duzuen gauza bakarra da, herri horietara iristeko errepideak ondo mantendu. Beste guztia, eta nizera, nola utziko diogu guk Pirineoari, udalerri euskaldunei, eta usten, biztanlez galtzen, euskaltasuna, euskal kultura batetik, bestetik lehen gai ondasun natural izugarriak, ez ari guztiapen ekonomikoaz bakarrik, hain ez etorkizun iraunkor bat ibera, nola utzeko diogu ustutzen. Eta hor, nolabait ere nik bai izan nola txoke garri bat. Ez hau da, nolabait ere Euskal Herria helburu esaten dugunean, zerbait esan nahi dugu, gaur egun, eta orain arte behintzat, demografia alorrean aipatu izan ez dena, eta egia da, politikoa da, baina ezin diogu ikuspegi politiko horri ihes egin, segurazki gero beste ikuspegi politiko batzukin bateratu beharko duguna. Eta beraz, elementu hori gehitzen diot gero, eta amaitzen dut, Loreak esan duenarekin. Eta da, nolabait ere lurraldea gorputzak dira, gorputzak, zanpatzen dute, bizitza ematen diote, eta nik horri gehituko nioke, eta nire azken aldiko bakarkako gogoeten elementua da, baina gorputzak artikulatu egiten dira. Elkartu egiten dira. Sareak osatzen dituzte. Sare horien bitartez erabakiak gauzatu. Eta beraz nik uste dut, gorputzez hitz egitearekin batera, euskal ikuspegi batetik lurralde eremu iraunkorra izateko kondizio guztiak dituen lurralde honetatik, askoren atxikimendua bereganatzeko gaitasuna izan duen lurralde honetatik, etorkizuneko erronka artikulazioa dela, estatuek esaten dutena, esaten dutela ere. Eta hauxe da, esateko neukana, eta eskerrik asko ez duen erretagatik. Eskerrik asko, Imanol. Eta goin txanda txiki bat irikiko dugu galdera pare bat, edo hiru, edo zerbait iruzkindu, edo komentatu, edo nahi izatea.
animatzen denak, esku altxa, eta... Kepa. Aurkeztu duzun mapa horretan, noraino mobitzen dan jendea hiriburura lanera joateko. Ematen du mobitzen dan guztiak beti joaten direla hurbileko hiriburura. Baina kuantitatiboki txikiago izango da, baina hiriburuen arteko ere mugimendua ez da txikia gaur egunean, badator fuerte eta bero beste fenomeno are txikiagoa, baina ja kualitatiboki agertzen ari dana da jendea kanporateatzen dela ere, osea, atzerrira. Eta hori asko, igual, zuko esan duzuna, ondo formatuta. Guk euren ikuspuntutik ikergazte horiek. Gero eta gehiago ari dira kanpoan lan egiten. Bueno, besterik gabe badakit kuantitatiboki ez dela esanguratsu izango, baina fenomeno horiek ere badirela, ez da? Gazte emigrazio saldoa positiboa da Euskal Herrian. Joaten direna baino gehiago datoz, baina ez da etxera itzultzen direlako, joaten dira, ez dira itzultzen, eta datozenak lan bila datoz. Gazteak dira, Ego Amerikatik edo Afrikatik. Esan nahi dor, mugikortasun hori, datu zehatza dauzkago ez ditutekarri, baina alaxe da. Ipar aldean zesanik ez, Ipar Euskal Herrian. Beste inor? Martari denbora kentzen ari natzaio eta... Kafeai. Atxedena hori. Nik labur erantzuteko, apuntatzeko, bukaran esan dezu, eta, bueno, juntzara irudikatzen, nolabait, esango dugu neurri batean, bueno, gauza berriak egon dira, baina espero genuen joera orokorroiek ere hemen ikusten direla, urbanizazio estremoa, gauza guzti horiek. Konzentrazioak, bai migrantenak, bai, gauza guzti horiek. Ze tentsio sortuko dira, esan duzu, tentsioak sortuko dira. Izendatu ditzazkezu, 3, 4, 5. Tentsioak... Ze eremutan? Era bat baino gehiagotakoak, eta askotan ahalegin bat egiten dut, nire kultura politiko abertzalea ez espresatzeko gehiegi, ze egia da kategoria batzuk etortzen zaizkit, eta agian ez dira beti egokienak gaur egungo mundu zahar berri honetan, ezta? Eta hori esaten dudanean, egia da, niri berala zer datorkit, lehenengo tentsioa zeintzu dira, kulturalak, diot, guk herri bezala irauteko egin dugun alegin guztia egin da gero, bapatean gure alegina ulertu eta eskertuko ez duen bat, jan beharrean datorrelako eta ez daukalako besterik ez ulertzeak sekulako frustrazioak hartzen digu, eta beraz hor ulertzen dut tensioa dago, egongo da, eta hori bideratu beharra dago. Baina niretzat tensio hori baino seguru aski gordinagoak izan daitezke, esate baterako, zahartze tasa oso altuak dauzkaten zonaldeetan bakardadeak eragingo dituenak. Hori tensio mota bada. Beste bat izan daiteke, ikuspegi urbanistiko batetik ere, segregazio jatorriaren araberako edo errentaren araberako segregazioak ekonomia urriko kontestu batean, ze galera ekarriko dituen, edo ze nolabaiteko getizazio ekar ditzaken, dagoeneko Baiona inguruan aipatzen direnak, esate baterako, edo Bilbon. Ez dakitez alakoak, ez dakitez, bi horiek datozkit, beste bat adibidez, eta ez da asko aipatzen, baina, da, zer gertatzen da orain sartze olatu handi bat egongo da. Sartze olatu handi horretan, seguraski, gure, esuentan, nire buraz hitz egin da, gure amak suerte izugarria du, ze 3 semeak
bizi zaizkio etxetik 5 kilometroko zera batean, eta edozein gauzetarako hor gaude. Baina asko daude, hemen Donostialdeko udalerritan, agian Extremaduratik etorriak, seme-alaba hasi zaizkio, Bilbora juntzaizkio lanera, eta hemen ez daukate sare sozial oso zabalik. Eta horiek bakarrik daude, elkar laguntzen dute, eta baina asko eta asko ez gara jabetzen, hor badagoela emakume multzo handi bat, adina handikoa, bere sare soziala galdu duena. Migratu behar izan zuelako, eta etorri zenean, agian etzelako etorri, batzuk zorionez etorri ziren familiaren arrastoa, baina batzuk ja itzuli zaizkio bere herrira. Hori Katalunian hortaz asko dakite, eta hori aztertuta dago, eta orduan, adibidez, egoera horiek, begia jarriko dugu, migrazioak eragiten dituen bakardade horietan, esate baterako, era hortako tensioak ere bai, seme-alabak hazi behar sare sozialik gabe, hori ere klasiko bat, gai hauetan, ez dakit, olako kontuak aipatu litezke. Bestetik ere, dudarik gabe, lurraldeak ustea, lurraldea usten duzun momentutik, kapital kultural izugarri bat galtzeaz gain, galtzen ari zara ere, etorkizun iraunkor batean, Nafarroak su hartu du. Badakigu, herrigorak zorionez gogorarazi digu, baina galdu da, lurra ez delako gobernatu. Han ez dagolako inor, ez? Orduan, alako tensioak ere bai, trebetasunen sofistikazioak ekarriko duen nolabait ere formatutako jende askoren inutilidadea. Ezta? Hori 2010ean ikusi genuen, eta aurre jubilazioekin bideratu zen. Ikusiko dugu aurre jubilazioetako dirurik ez dagoenean, ze alternatiba eskaintzen diren, ez dakitez. Alakoak, baina improvisatzen ari naiz, ez ziazue hartu akademikok zorrotzekin, mesez. Kafe hartze jongo gea, bai? Anekdota batekin amaituko dut. Begira, Donibane Garazi, Baigorri inguruan, bazen erizain talde bat, ikustetu bat bolondresak, denak gehienak apaiza emakumeak, eta alakoak, eta baserrietan bizi ziren etorkin frantsesak, erretret hartu, 55 urterekin, erositu baserri polit bat mendipuntan, zer modu zebiltzan zaintzen zutenak. Asko eta asko, etxean bakarrik hiltzen zirelako. Hau da, mendian bizi dira, astean behin jaisten dira, Lidelera, erosketak egiten dituzte, mendira itzultzen dira, Baionan egiten dute aisialdia, baina Baigorrin bizi dira. Baigorrin, edo Aldudeko Baiaran, eta alakoetan, etxe politetan, ez da? Eta ja, harinez, hamarkada bat eta gehiago bada, ordurako ja, veteranoak ziren lan horretan, eta bazuten kezka izugarri bat, hain zuzen ere, ondo bizitutako jendea, sare familiarri gabe, jarri dena bizitzen, inguru idiliko batean, erabat bakarrik dagoela, ez da? Hori ere Euskal Herria da. Kafearen bueltan segiko dugu. A ber... 11:05 bueltatuko gara. Eta Marta Luxanekin segiko dugu.
Bueno, abiatu ingo deu, bigarren hitzaldiarekin. Marta Luxan, Euskal Herriko Unibertsitateko soziologia irakaslea da, demografian doktorea, beraz gai hontaz badaki, eta AFIT erakundeko kidea. AFIT EHUko antropologia feminista ikerketa taldea da, eta talde lan handiak eta ederrak egiten duen taldea. Hainbat liburu argitaratu ditu gauza diferenten inguruan, demografiaren bueltan ere bai, eta demografiaren azpiko xetasunen gainean, eta, feminista izanik ere baditu publikazio interesgarriak, besteak beste, guk asko erabiltzen dugun bat, edo saiatzen garen erabiltzen, eta da ikerketa feministez, metodologiez, zer ulertu eta zer egin beharko genukena, adibidez. Esango nuke demografia kritikoan kokatzen zarela. Edo, orain esplikatuko duzu, behar bat ez da horrela, ez? Baina agian demografiaren begirada tradizional edo tradizionala baina gehiago hegemoniko edo indarrean dagoen batetik beste begirada bat ematen diozula, ez? Eta iruditzeza zure tituluak ere hori iradokitzen duela, ezta? Irakurketa demografiko bat, kopuruetatik, kopuruak zertarako, kontatu edo zertarako, bizitzatuinetara urratsa emateko, ez? Beraz, Marta, nahuzunean. Bale, mila esker, lehenengo Imanolek esan duen moduen ohore bada hemen egotea, ez? Jakinek antolatzen duen UEUk, jakinek Usurbileko udalak antolatzen duzuen ikastaro honetan, ez? Referentzia bada, ez? Hor jesarrita egon naiz askotan, eta hore bezain beste erronka, ez? Eta are gehiago Imanol Esnaolaren ondoren hitz egiteak, ez? Elkar ezagutzen dugu orain dela denbora luze, gauza batzuk egin ditugu elkarrekin, baina egia da berak jarraitu duela, ez, demografiaren eremuan ni baino askoz ere implikatuago, ez? Ni orain momentu honetan uste dut gehiago ibiltzen naizela herri mugimenduen inguruko, ez, ikerketan, baina badakizu, bakoitzak bere obsesioak ditu eta demografian ere obsesioetako bada, eta orduan Loreak esan duen moduan, bai, nahiko ikuspegi kritikoa daukat gauza batzuekiko, eta hori da baita ere gaur zuekin partekatu nahi dudan gauza bat, ez? Egia da trampa pixka bat egin dudala, ez dut prospektiba egingo dudana da, niretzat demografiak nola begiratu beharko luken, edo demografiari buruz hitz egiten dugunean, ez zenolako gauzetan pentsatu beharko genuken, eta hori bai, bukaeran, bai egingo dudala, ez prospektiba hori egiteko nire uste zeintzuk diren, ez, erdigunean jarri behar ditugun elementuak, bai? Orduan, hoixe, ez, trampa txiki bat, baina uste dute helduko dio dela, ez, proposatutako ariketari, eta asko gustatu zait, Imanolek esan duen gauza bat, azkenean erabaki behar duguna, ez dagoagu bola bat eta ikusiko dugu zer gertatuko den, hartzen ditugun erabakien, edo guk beste batzuk guztion artean, baina hartzen diren edo hartzen ditugun erabaki batzuen ondorioz leku batetara edo bestera helduko gara eta non egon nahi dugun eta non ez, eta nik esango nuke orain arte agertu diren, hitzak nireak egiteko, niretzat eta horregatik kopuruetatik bizitza duinetara niretzat, helburua litzatekela, lurralde hau zapaltzen eta zeharkatzen dituzten, pertsona guztien duintasuna bermatuko duen, gizarte batera ikitzea edo nahi duzuen moduan. Baina, hori sarrera moduan, orduan saiatu, 4 puntutan antolatu gaurko ekarpen hau, 3. depende nola noan laburtuko dut edo ez, bai, orduan lehenengoa litzateke zertan datza demografia serie eta nola begiratzen diogu, uste dudalako, merezi duela horretan, 5 minutu hartzea, bai, 2. mito demografikoak, edo askotan edabidetan irakurtzen ni oso urduri jartzen naiz, ez? Edabidetan agertzen direnean auzi demografikoak ze beti dira auzi beti arazo, eta beti ezkor, bai?
Eta orduan, bueno, horren inguruan labur hitz egingo dut, baina gauza batzuk esan nahi ditut. Ugalkortasunarekin bueltaka, uste dut, bueno, azken hilabetetan, asteetan, ez, berriz ere jaiotzen jeitxiera, laguntzak eta gai horiek pilpilean egon direla, eta, bueno, horren bueltan zerbait esan nahi nuke, ikusiko dut noraino heltzen naizen, eta beste irakurketa bat bizitza duinak, bueno, hor egingo dudana da, zerrendatu elementu batzuk, niretzat ezinbestekoak direnak, ez, nolabait etorkizun demografikoa irudikatzea aldera, bale? Bueno, lehenengoarekin goaz, ez, hau oso gauza oinarrizkoa da, baina agian merezi du honetan pentsatzea, zein da demografiaren ikergaia, eta esango genuke dela pertsonen bizi konstanteen azterketa, bizi konstanteak esaten dudana da jaio eta hiltzen gara, baina goazen modu zabal batean ulertzea, ez, bidetikan gauza asko gertatzen zaizkigu, bai, lagunak ditugu, ez, demografia orain arte uste dut egin beharko duela, ez, baina laguntasuna gutxi aztertu du, baina, ez, bikoteak izate ditugu, seme alabak gaizotzen gara, ez, lan batzuk egite ditugu, enplegu batzuk izate ditugu, bueno, hori guzti hori, ez, badira, ez, eta Imanolek horren inguruko datu asko, ez, asaldu bizkigu, eta multzoka, ez, demografiari, ez aio horren beste interesatzen norbanakoak zer egiten duen, baizik eta, ez, ohikoa dela, populazioa multzotan jartzea, ez, aldagai desberdinen arabera. Guzti honek baditu gutxienez, ez, edo gaurkoan nik ekarriko dituan 3 ondorio, niretzat demografiari buruz hitz egiten dugunean, hortxe presente izan behar ditugunak, kontuan izan behar ditugunak. Lehenengoa da, badagoela zerbait, nik horrela izendatu dut batzutan, herri ikuskera demografikoa edo. Bai, ez da gauza bera demografiari buruz hitz egitea edo robotikari buruz. Azken finean demografiak, ez, guztiok daukagu, ez? Guztiok jaio gara, hile egingo gara, gertatu zaizkigu gauzak, baditugu, ez, bastakit, ez, familia esperientzia batzuk edo esperientzia eza, badugu, ez? Orduan, bada, gure bizitzari buruz hitz egiten ari gara, eta beraz, badakigu, edo zein tabernetan hitz egin alduzu demografiari buruz, eta ez da bai da bat sortu. Bigarrena da, populazioaren erreferentzialtasuna iruditegi sozialean, esan nahi dut, populazioa badela zerbait pisua duena, ez, iruditegi horretan, eta bi adibide jarriko ditut, uste dut simpleak direla da, adibidez, behatokiak, lehen Imanolek aipatu du behatokiak urtero egiten duen barometro horretan, galdetzen dutenean, atzerriko zenbat jende bizi den gurean, proporzioa beti da dagoena baino gehiago, inkluso gutxi egon denean dagoena baino gehiago, ez? Orduan, iruditegian populazioak okupatzen duen lekua ez dator beti bat, datuek diotenarekin, herri ikuskera demografikoarekin gertatzen den bezala, eta baita ere, pentsatu, zientzia fikzioan, populazioarekin lotutako gaiek okupatzen duten lekua, bai? Zientzia fikzioa distopietan pentsatzen baldin badugu, hor dago oso liburu interesgarria, demografo katalan batek idatzia, descenso literario a los infiernos demográficos, biziki komendatzea gizuet, baina, ez, bueno, hor badago, ez? Eta hirugarrena izango litzateke salbuespenaren normalizazioa, eta hau da, oso labur azalduko dut, baina da, zergatik hartzen dugun eredu moduan estatu espainoleari buruz hitz egiten ari naiz, ez? Baina ugalkortasunari buruz hitz egiten ari garenean eta bikote eraketari buruz, baby booma, izan zela momentu bat oso gauza arraroa gertatu zana. Bai? Orduan, hor gertatu zana arraroa izan zen, ez? Orduan, baina hori hartzen dugu eredu moduan, bai? Eta nolabait, salbuespena izan zena, erreferentzia bilakatzen dugu, eta horrela irakurtzen ditugu ere gerora gertatzen diren gauzak, ez? Badago beste Katalunian ikasi nuen nik demografia, eta gainera, bueno, talde potente bat dago, eta hor dago, orain Madriden dagoen, baina beste demografo bat, Julio Pérez Díaz, ez? Izpilatzei buruz hitz egiten duena, ez? Ilusioei buruz ero, ez? Nolabait, bueno, hobeto azalduko dudana urrengo diapoarekin. Beste asunto bat da, demografian, bestelako disiplinetan bezala, gauzei begiratu aldiegu momentuan, konjunturasko datuak jarri, ez? Atalatzei dizuet argazki bat eta hemen gaudenok gaude, edo ikusi aldugu
melaunaldika ze gertatu den. Ugalkortasunari begiratzen baldin badiogu, esaten dut ugalkortasuna delako guztiok manejatzen dugun zerbait, edabidetan agertzen da, ez? Eta orain dela oso gutxi izan ditugu, ez, jaiotzetasen inguruko informazioa. Hementxe daukagu, ez, gaindegiak argitaratutako azken datua, esan behar dut, esan nahi nuen hasieran eta ez dut esan, baina galera, izugarrizko galera dela gaindegiak itxi izana, eta Euskal Herriko demografiari buruz hitz egiteko, ez, beraien lana ez jarraitzeak, bueno, ez dakit, hori, ez, gorpua bilakatu izana, ez dakit, gainera ez diegu ez agur duinik egin, orduan, bueno, hori, hor doala, ez, baina hori da ikusten dugun datu bat, bai, ez naiz haseiko datuak aztertzen, baina begiratzen baldin baduzue, belaunaldikoa, hor ikusten duzuena da, belaunaldika aztertzen baldin badugu, horiek erkidegoko datuak dira, ez dira gaindegikoak, ez, estatekoak dira, ez, belaunaldika jendeak emakumeek zenbatume izan dituzten, bai, emakumeei buruz hitz egiten da, gehienetan ugalkortasunari buruz hitz egiten denean, eta ikusten duguna, eta hori bakarrik aipatuko dut, ikusten baduzue belaunaldirik zaharrena, ez, 2,6, batazbesteko 2,6 ume izan zituzten, bai, eta batazbesteko adina 31,2. Horregatik esate dut, batzutan, ez, alderaketak egite ditugunean, begiratzen dugula momentu batean gertatu zenari, baina ez pertsonak, ez, ezurrezko pertsonek egiten zutenari, bai? Bueno, hori hor utziko dut, a ber, hau bada, bale. Eta mito demografikoekin joango naiz. Lotuta dagoela, orain izan ditugun gauza hauekin. Lehenengoa da, zahartze demografikoa versus bizitzaren demokratizazioa. Zahartze demografikoari buruz asko hitz egiten da, ez dut nik ukatuko zahartze demografikoa moduan, ez, izendatu den hori existitzen denik, arazo bat daukan hori izendatzearekin, bai? Azken finean hizkuntza performatiboa da, eta zahartze demografikoaren atzean dagoen fenomenoa da bizitza itxaropena luzatu egin dela. Eta hori printzipioz gauza hona da, ez? Gauza hona da. Aukera baldin badugu egoera honean bizitzeko, ez? Eta osasunez bizitzeko, baina denbora gure bizitzaren lehengaia da, ez? Eta bukatzen denean zulora, baina, ez? Eta batzuk ez dute bizitzeko gogorik, baina hori, igual bukaeran berrartuko dut gai hori, baina uste dut, badugula beste modu batean begiratzea fenomeno horri, baita ere ez delako gauza bera 65 urte izatea egun, edo 1950ean, ez? Gurean gertatu da zerbait dela adinen berdefinizio bat, eta orduan, ez, nolabait, uste dut, berpentsatu behar dugula, sartze prozesuari buruz hitz egiten ari garenean, zeri buruz ari garen hitz egiten. Nolakoak dira 65 urte eta gehiagoko dituzten pertsona horiek, eta gauza, hauzi hau, lotuko dut urrengoarekin, sartze demografikoa, ez daiz horretan sartuko, baina 19. mendean demografo frantsesek sortzen duten izendatze bat da, eta, bueno, zer ikusi handia dauka Alemaniarekin duten lehiarekin, baina nik, bueno, uste dut bizitzaren demokratizazioari buruz hitz egiteak zentzu gehiago duela, ez? Nolabait jende gehiago daukagu aukera sartzeko, eta hori, printzipio zerbait da, ona da, eta bigarrena da, badagoela joera bat nolabait egiteko lotura batzuk, populazio zehatz batzuk, eta baliabideen arteko balizko harreman bat, balizkoa diot, zalantzan jartzen dudalako, eta hor demonizazio bat edo sortzen dela. Hau COVID-ekin oso argi ikusi dugu, ez, COVID neurriekin, ez? Baina demografiari buruz hitz egiten denean ere gertatzen da, eta hiru auzi ekarriko ditut ona, ez ditut zehatz mehatz aztertuko, baina lehenengoa da pentsioen inguruko auzia, pentsioak nolakoak diren erabaki politiko bat da, pentsioak kontributiboak izatea erabaki politiko bat da, eta are gehiago, pentsioak kontributiboak badira ere, adine egiturari begiratzen diogunean, Imanolek lehen oso ondo esan duen moduan, 29 urte izateak ez du esan nahi enplegu bat duzunik eta kontribuitzen ari zarenik. Ez, inondik inora. Orduan, guazen beste gauza batzuei begiratzea, eta gaina esaten baldin badugu, jaiotza gehiago nahi ditugula, horiek, 30 urte izan arte edo, mantendu behar dira, eta lehen Loreak esaten zuen, nor zainduko ditu, nork izango ditu. Desiratzen ditugu, batzuk, nik ez dut desiratzen, baina batzuk desiratzen dituzte, jaiotza tasak igotzea, pentsatu gabe nortzuk izango diren guraso. 22 urteko
gazteek, eta aitona amonek ere, hoiek ere zainduko dituzte eta mantendu. Uste dut batzutan saideziratzen dugun pixkat salantzan jarri behar dugula. Bai, hori izango litzateke demonizazioaren asunto bat, ez? Nolabait adineko jendearekin ze gertatzen den. Ze hor gertatzen ari dena da, adineko hoiek egiten dituzten ekarpenei, dela lan egiten dutela, ez dute plegu bat izango, baina lan egiten dute, zaintza lanetan lan pilo bat egiten dute, bigarren etxe bizitza bat dute hoietako batzuk, eta hoietako askotan beraien ondorengoak bizi dira, ekonomiki batzuk sostengatzen ari dira beste batzuk, orduan ekarpenak. Migranteekin gauza bera, badago, ez, hori, zurrumurru hoiek, migranteak laguntzak, eta gutxiago hitz egiten duten ekarpenei buruz, eta gutxiago hitz egiten dugu, ez? Zen olako balditzetan bizi diren gurean, ez? Hoietako batzuk esklabutza egoeretan, eta guk hori baimentzen ari gara, ez? Eta, bueno, horri uste dut buelta bat eman beharko geniokela, eta hirugarrena litzateke ugalkortasunarekin gertatzen dena, beti gaizki dago, eta beti emakumeen ardura da. Bai, eta leku batzutan ume gutxi jaiotzen direlako, eta beste batzutan gehiegi jaiotzen direlako, bai? Eta gainea, badirudi, demografiak emakume eta gizonei buruz hitz egiten duenez, genero ikuspegia duela, baina ez. Gehienetan ez dago inondik inora. Agertzen da, gauzak ikusten ditugu, ez? Ikusten ditugu generoaren arabera antolatuta, baina ez dago genero, eta are gutxiago irakurketa feminista bat, ez? Ana Kabrea aipatzen zuen Imanolek lehen, eta Ana Kabrek esaten zuen demografia, ez, abeltzaintzarekin lotutako ezagutza esparrua dela, ez? Nolabait emakumei begiratzen diela, erritzen dutelako, bai? Olako gauza bat, bai? Orduan, bueno, hau Imanolek erakutsi du, orduan nik ez dut erakutziko, mugitu zait pixka bat, aurrera egingo dut, hau, hemen jarri dut horrela lehengoko taula bera gizonezkoekin, ikusteko ez garrantzitsua dela ugalkortasuna ere gizonezkoekin lotzea, bestela badirudi emakumeen gauza badela, baina ez naiz gehiegi sartuko horretan, eta horrela denbora pixkat izango dut honetaz hitz egiteko, ugalkortasunarekin bueltaka. Lehenengo da, uste dudala galdera ez dugula modu egokian egiten, eta antropologoek oso argi izan digute, bai Paula Tabetek, orain dela ez dakit 85ean idatzitako artikulu batean, baina gero bada, igual zuetako batzuk ezagutuko duzuen Elizabete Imazek, eta esan dute, galdera aldrebes egin behar da, galdera ez da zergaitik jendeak ez dituen umeak, jendeak umeak izate ditu da, zenolako, noiz erabakitzen duen jendeak umeak izatea, edo zenolako elementuak daude hor, bai? Eta orduan nolabait buelta eman galderari, jendeak umeak izate ditu, guazen, gaina, gurean, ez, argi dago, bueno, ia erabateko zorroztasunez kontrolatu aldugula, noiz arte ez dugun nahi, gero nahi dugunean, bueno, batzutan hor arazo gehiago daude, baina ez izatearena, ez, kontrolpeko gauza bat da, orduan, ez izatetik, noiz erabakitzen da baietz, ez? Eta agian begira da hor jarri behar da, eta ez letania horretan da, ez dago umerik, ez? Eta, bueno, horren arabera, hor badaude, askotan, nahi baldin baduzue, ugalkortasunaren jeitxieraren inguruan hitz egiten denean, agertzen diren argudiotako batzuk, ez? Eta, aipatu izan den argudio horietako bat da, ez, emakumeek lan merkatuan, ez dakit, parte hartzea handiagoa dutela, beste batzuk esan dute, ez gero eta individualistagoa garela, beste batzuk, ez, nolabait, familiak, eta hitz egingo dugu familiei buruz pluralian krisian daudela, bueno, datuek esaten digutena da, hori, ez dela gehiegi sostengatzen, ez? Justo Europari begiratzen baldin badiogu, emakumeek zenbat eta parte hartze handiagoa izan lan merkatuan ugalkortasun indizeak altuagoak dira, ez? Begiratzen baldin badiegu, ez? Askotan demografian beti horrez, Suezia, eta ez? Nik 80. hamarkadan ikasi nuen demografia Katalunian, eta benetan bukatu nuen Sueziaz, ez dakit noraino, ez? Beti horra begira, baina egia da, suposatzen dela hor, ez? Balore postmodernoagoak dituztela, jende gehiago bizi dela bakarka,
zakigu erabaki dutelako edo horrela bukatu dutelako, baina horrela eta baita ere, nahi baldin baduzue, familia egitura anitzagoak direla. Beraz, esan dizkiguten gauza horiek, badirudi ez dutela oso ondo funtzionatzen, ez? Badaude egiturazko elementu batzuk, adibidez, bai Elisabete Imazek aipatzen dituela bere lanetan, eta bestelako demografoek eta Imanolek ere lehen aipatu dituenak, nik uste dut horiek direla egiturazko elementu batzuk, agian aldatzen baldin baditugu eragina izango dutenak ugalkortasunean, ez dakigu, zigur, ez dakigu gertatuko den, baina bestela ere aldatzen baditugu, eta irudikatzen badugu zenolako herrian bizi nahi dugun, seguraski, ez dakit, orekatuagoa den eta bizitzak duinagoak edo jende gehiago bizitzak duina izateko aukera irekiko dituztenak. Dela, bueno, zer egingo du, zer gertatzen den lan merkatuan, eta zenolako enpleguak sortzen diren, nola banatzen diren, eta horrekin zein da, biztanleriaren harremana jarduerarekin, zer gertatzen da etxe bizitzekin, uste dut hor badagoela elementu gako bat, lehen plentzia mungia agertzen zen hor ere bigarren erresidentzia asko daude, eta bueno, baina jendea mugitzen ari da horruntza, bueno, arrazoi desberdinak direla medio, baina uste dut, bueno, ez dagoela gurean, etxe bizitza publiko-politiko sendo bat, ez daukagu etxe bizitza lokairuan, okupazioa penalizatuta dago, esan nahi dut, guazen pentsatzera horretan, datuek esaten digutena, ez dut ekarri badago horlako grafiko bat oso polita, baina datuek esaten digutena da, kualitatiboki gauza oso interesgarriak gertatzen ari dira, baina kualitatiboki jende askok bikotean izaten ditu umeak eta beste etxe bizitza batean, eta etxe bizitza batera, zure gurasoena edo zure jatorrizko familiarena ez den etxe bizitza batera sartzeko aukerak, bueno, urriak dira momentu honetan gazteentzat, orduan horrekin zer gertatzen den genero harremanekin, bai? Eta zer gertatzen den genero harremanekin, badago Peter McDonald deitzen den soziologo australiar batek horrek ikertu du oso ondo, genero harremanak zenbat eta desorekatuagoak izan ugalkortasuna jeitsi egiten dela, eta desorekatuak izan daiteke zer gertatzen ari den esparru publikoan eta zer gertatzen ari den esparru pribatuan, bai? Baina, bueno, hor badago zerbait, eta zer gertatzen ari den genero harreman nik esango nuke ez dago kiola bakarrik, eta umeen zaitzari. Osea, umeen zaintza ez da genero harremanak, da genero harremanen zatitxo bat, txiki bat, baina askoz ere zabalagoa da genero harremanen esparrua, eta bukaeran berrartuko dut asunto hau, eta baita ere, nik uste dut, bueno, nire, botako dut bukaeran esan behar nuen, baina uste dut ere familiak deszentratu behar ditugu. Ze politika guztiak egiten ari dira, ez dakize familiei begira, ez. Bestela jartzen dugu hor erdigunean balizko egitura bat, familia nuklearra, Imanolen datuetan begiratuta, momentu honetan Euskal Herria 130 dena, bueno, guazen pentsatzera pertsonengan, guazen pentsatzera politikak bideratzera pertsonetara, eta nahi baldin baduzue biziki daitza unitatetara, baina horrela pentsatzera, eta orduan nik uste dut hor aldaketa batzuk egiten baldin baditugu, justuagoa den gizarte batean biziko garela, ez? Eta agian ugalkortasuna igokoa edo ez. Hori ez dakit, baina uste dut ez dela. Eta gero, niretzat dago hor laugarren elementu bat edo nahi baldin baduzue, badakit hor eztabaida handia dago, ez da nik horretan sartu nahi dudala buru belarri, baina gurasotasuna eskubide bada, nire ustez ez, nire ustez gurasotasuna aukera bada, baina askotan eskubide moduan irakurtzen da, eta azken irakurri baduzue, jaiotzen tasen inguruan agertu diren iritzi batzuk edabideetan,
erabiltzen den argudioetako bat gauza batzuen inguruan hitz egiteko, eta, bueno, zilegi da, baina da, eta Teresa Castro Martín dela nik, ez dakit, miresten dudan, demografo batek ere, berak ere esaten du, da, jendeak dituen seme-alabak baino gehiago izan nahi dituzu, jendeari galdetzen diozu zenbat seme-alaba izan nahi dituzu, eta esaten dizuna da 2 koma ez dakiz ere, eta gero 1 koma ez dakiz zenbat ditugun. Orduan, berak planteatzen du, bueno, 2, esaten dizu, 2 koma ez du inork esaten, baina bataz bestekoa egiten duguna agertzen da, ez? Eta berak esaten du, hor dagoela, zerbait irabazteko tartea. Ja, tamalez, susmatzen dut jendeari, edo niri behintzat galdetzen bai date zenolako etxe bizitzan bizi nahi dudan, seguraski ez dator bat justo, daukadanarekin, edo zenolako lan jarduera nahi nuke, pues ordu gutxiago, ez? Eta orduan, kontuz ere, badirudi, demokrazi agabezi bat dagoela, jendeak ezin duelako, beraien gurosatasun, ez dakite, aurre ikusutako gurasotasuna gauzatu. Ja, baina eske idealean hitz egiten ari gara. Eta gero lurrera jeisten garenean, bueno, kontuz gauza horiekin. Nik uste dut hor, adibidez, Sara Lafuente, lan egiten duela, bueno, argitaratu du orain dela gutxi mercado reproductivos, crisis, deseo y desigualdad, hor planteatzen dituela hausnarketa batzuk, ezin naizela ni orain sartu, baina da, bai, guraso izan eta guraso izateko bide horretan zenbat gauza galduko ditugun, ez bakarrik banakakoek, baizik eta gizarte moduan, ez? Hola, bueno, hor, gai oso potoloa da, baina, bueno, manijoa, ondo, eta orain planteatuko dut, beste irakurketa bat bizitza duinak, ez, hori da, ez, nolabait gaurkoan zuekin partekatu nahi nuke, hauze delako nire ustez prospektiba egiten dugunean, edo non egon nahi dugun hori irudikatzen dugunean, niretzat hemen agertzen diren elementuak kontuan hartzea ezinbestekoa da. Lehenengoa da, zer egiten dugu atzerritartasun legea eta migrazio politikekin. Osa, esan nahi dut, ari gara, ez, nik batzutan esaten dutenean, jende gehiago behar da esaten dut, atzerritartasun legea deseustatuta, mugak ireki. Osa, bidea, osa, kopurua baldima da arazoa, bidea erresa da. Gero, etorriko dira tentsio batzuk, eta ez dakiz zer. Baina, uste dut, gizarte moduan, ez dela onargarria bidazoan jendea hiltzea, eta aldi berean egotea esaten jaiotza gehiago behar ditugula. Eta, orduan, uste dut, migrazio politikekin, eta hor, eta gero, gure artean bizi direnak nola bizi diren, baina hori badela zerbait oso argi izan behar duguna, eta horren inguruan proposamenen bat egin beharko genukela, oso lotuta dagoelako zaintzaren auziarekin. Uste dut, zaintzaren auzia momentu honetan, eta zaintza auzi hau oso lotuta dago ere lehen aipatu dudan genero harremanekin. Zer nahi dut, zaintza auzia nola konpontzen ari da, ez dut esaten horrela bakarrik konpontzen ari denik, baina bide nagusietako bat da externalizazioa, beste batzuk zaintzen egiten dituzte zaintza lanak, eta hor jendea zenolako baldintzetan, edo horko emakumeek zenolako baldintzak dituzte, eta hori lotuta dago atzerritartasun legearekin. Ze atzerritartasun legea ez balego edo beste modukoa izango balitz, pertsona batzuen bizi baldintzak beste modu batekoak izango lirateke. Nik uste dut, zaintza pentsatzen dugunean, uste dut ez gerola Felix Agirretak hitz egingo du, eta berak sakonduko du horretan, baina uste dut, eskatu behar dugula publifikazioa, erresidentziena, udalek emate dituzten zerbitzu guztiena, pentsatu behar dugula adineko pertsonen bizi baldintzetan, COVID-ean asko agertu dena, baina baita ere langile horien bizi baldintzetan, askoz ere gutxiago hitz egin dela horretaz, zer nolako baldintzetan ari dira, eta horiek dira zaintza bermatzen ari direnak, pixkat hori, zer egingo dugun lanarekin, eta nik eskertuko nuke lana pentsatzea, ez bakarrik enplegua, enplegua baino zerbait gehiago, zeregin asko ditugu, gure gizartean aurrera egiteko, erreproduzitzea ez da bakarrik umeak izatea, edo umeak ekartzea, da bizitzak mantentzea, eta hor lan asko daude, eta oso modu desorekatuan banatuta daude, orduan, guazen berpentsatzera,
zer nolako enpleguak behar ditugun, zelen esaten zuen Imanolek, hor burdina eta berdin dio pianoak edo tankeak egitea. Dio, berdin, tankeak ez ditugu behar, ez? Osea, tankeak ez ditugu nahi, ez? Osea, badirudi, uste dut ekoizpenetik ere utzi beharko ditugula zenbait gauza, eta hor, transizio neurri batzuk hartu beharko dira. Zaintzarekin hartu beharko ditugun moduan. Ezin ditugu bapatean, osea, ez dakit. Eta uste dut lur, PDF-ek dituzten gauza da, azken momentuan ezin dituzula aldaketak egin, ez? Baina lana jartzen duen tokian, lana eta lurra pentsatu, ez? Bizikletan etorri naiz eta harmonakoekin pentsatzen ari nintzen, pentsatzen etorri naiz, ez? Zer egiten dugu lurrarekin? Jabetza, benetan, hori, ez? Etxe bizitza eta lurra, hori, etxe bizitza eta lurra, ez lana eta lurra, esan nahi nuen, ez? Hor, nik uste dut berpentsatu behar ditugula gauza batzuk, nik, gaur hemen muturreko zerak proposatzeko zera hartuko dut, ez? Askatasuna, nire ustez, etxe bizitzaren jabetza pribatua, ez dakit, deseustatu beharko genuken zerbait da, edo bentsat, ez? Hortzmugan hori izatea, ez da gertatuko, nik ez dut ikusiko, baina guazen hori irudikatzera. Ez dauka zentzurik izatea etxe bat, 35 urte dituzunetik, 80 urte edo 80 dituzunera, beharrak ez direlako berdinak, ni laugarren pisu batean bizi naiz igogailu gabe. Pero ez dakit noiz arte aguantatuko dudan egunero, ez? Igotzen eta jaisten. Orduan, pentsatzea beste modu batean, ez? Etxe bizitzarekiko harremana ere, eta baliabide naturalen ustiaketa ere hortxe dagoela, ez? Nolabait, irudikatzen dugunean non egon nahi dugun, muga batzuen barruan kokatu behar ditugula gure buruak, ez bakarrik gurekiko, baizik eta munduko beste leku batzuetan bizi diren hoiekiko. Oso argi izan behar dugu gure bizi moduak, ez, egiten duena da, ez, bizitza krisiak sortu munduko beste leku batzuetan. Eta orduan, iruditzen zait horri ere begiratu beharko geniokela. Eta nahi baldin baduzue, ez, zabalagoak diren edo egiturazkoak diren elementu horietatik jeisten baldin bagara, ez, agian guretzat demografiarekin lotuagoak dauden gauza batzutara, niretzat besteak oso lotuta daude, genero harremanekin ze gertatzen den, eta uste dut, batzutan oso irakurketa baikorrak egiten direla, eta badirudi ez dena aurrera, ez dagoela progresioaren irakurketa hori dena aurrera doa, eta tamalez nik uste dut ez dela horrela. Eta orain ekarriko dut, azken aldi honetan, bizitzaren kasualitateak, Maider Barañano eta Laitz Uriarterekin hemen daudelako diot, ez? Tokatu zaigu egotea askotan elkarrekin, eta lehengoan izan genuen aukera entzuteko maskulinitate berrien inguruan hitz egiten zuen pertsona bat, ez dut izena izango, eta pixkat atara ginen hortik, ez, bastante deseroso, ez? Ez dugu behar gizonezkoek izatea baldintza hobeak zaintzeko. Ez, behar duguna da, oraintxe, dauden baldintzetan, ez, gauza batzuk beste modu batean banatzea. Eta ez bakarrik zaintza eta ez bakarrik umeen zaintza. Zaharren zaintza eta baita ere, eremu produktiboan ere, ez, genero, oreka, edo nahi baldin baduzue, orekatuagoak diren, ez, harreman batzuen bila jutea. Horrek, eragina duelako, ez, bilakaera demografikoan ere. Zaltza nahi dut, dena lotuta dagoela. Gero, belaunaldien arteko harremanak ere hortze daude, Loreak aipatu du, ez, bere hitza aurrean, hori dela gatazka moduan aurre ikusten den zerbait, izan daiteke gatazkatzu edo gozoa bilakatu aldugu, depende nola planteatzen dugun, egia da gaudela momentu batean, ez dakit zuek ni jaio nintzenean birramonak eta birraitonak nituen, oraindik amama badaukat eta igandean 52 urte egingo ditut, orduan, aukera daukagu, guk izan dugun aukera da, beste belaunaldi batzuk izan ez dutena, dela beste belaunaldi batzuekin gauza batzuk partekatzeko, bere karga dituena, zaintza da hoietako bat, baina baita ere gauza asko eman dizkigutenak, materialak zein simbolikoak, bai? Orduan, hortikan ere aztertzea belaunaldien arteko harremana, familiak dezentratzea horrek presa duen zerbait da, nerea buruz, ze bestela ez goaz oso zuzen, eta ja, geratzen zaidan azkenengo minutuan,
planteatuko dut gauza bat, dela meloi bat irekitzea, hori ez, hemen nagoen ez, horretarako aukera daukat, dela bizitza eta heriotzaren gaineko gogoeta bat egin beharko genukela gure gizartean nire ustez, uste dudalako bizitza luzea izatea gauza ona dela duina den bitartean, baina uste dut momentu honetan bizitza asko luzatzen ari dela ez duintasunean, eta ze punturaino jendea medikalizatua mantentzea eta horrela bizitzak luzatu eta luzatzeak zentzua ote duen, hori da, agian nahi baldin baduzue, nire ez dakit, hausnarketa bat uste dudalako horrek ere zaintzan, eta mesedez ondo ulertu, ez dut esaten jendea akatu behar dugunik, esaten duana da agian medikalizazio maila jaitsi egin behar dela eta bestelako bizitza bukaeretan pentsatu galdugula. Eta, hause da zuekin partekatu nahi nuena, eta eskerrik asko. Eskerrik asko, Marta, meloi guzti horiek irekitzegatik. Hori da, dena da demografia, ez da. Galderak, iradokizunak. Inorra animatzen da? Bestela nahi botako dut gauza bat, ez? Dela, animatzeko, berotzeko pixka bat. Askar egin dudalako, baina ez planteatzen dudana ere da, uste dudala, ez, batzutan, demografiari buruz hitz egiten denean, bi gauza planteatuko nituzke. Alde batetik, ez? Nolabait, demografia atzaki moduan erabiltzen dela, ez? Berez politikoak diren erabaki batzuk, ez? Argudiatzeko edo, bigarrena, zergatik ematen dizkiguten, edo zergatik sortze ditugun guk ere, esan nahi dut, baina zergatik lan egiten dugun adierazle batzuekin eta ez beste batzuekin. Zergatik horren beste zera, badakit ez, jaiotza tasa kalkulatzea erresa da, baina gazteleraz deitzen zaio tasa bruta, eta euskeraz gordina, ez dakit. Zergatik ez dugu finagoak diren adierazle batzuekin lan egiten, ez, adibidez belaunaldikoak, ez, nolabait, beste nonbaiten jartzen dutela begira da, bai? Eta orduan, agian gauzak pentsatzeko beste zera bat ematen digute, ez? Orduan, pixkat, horren inguruan pentsarazteko gonbidapena zan gaurko nere ekarpena, ez? Nolait, badaudela neurtzeko, ez? Zenbat bizitza urte sortzen diren, hori dela oso neurri frantsesa ez dena erabiltzen, baina, bizi itxaropena izan daiteke. Pentsatu, eta jaiziltzen naiz, pentsatu, 20. mendearen hasieran Estatu Espainiarran jaiotzen zenaren jende erdiak 15 urte izatera heltzen zan. Orduan, hor egon den aldaketa, 100 urtetan, edo 1 urte baino pixka gehiago, oso handia da. Belaunaldi batzuk, gundira, bizitza urteak irabazten. Gerra zibila baina aurrerago jaio ziren batzuk, gerra pasatzea lortu zuten hoiek, gerora, aurretik zaukatena, baina bizitza itxaropen luzeagoa egon da. Orduan, bizitza berak luzatzeak, badu eragin bat ere, seguraski, badu, nolabait, jaiotzen jaitsieran. Hor, badaude demografo batzuk hitz egiten dutela, ugalketa iraultzaren inguruan, egon gaitezke ados edo ez ados, baina uste dut, nolabait, prozesu demografikoek ere eragina dutela, jaiotzaren edo ugalkortasunaren jaitsiera horretan. Jaiotzen diren horiek, helduak izatera heltzen direlako, ez? Ya está, listo. Inork zerbait komentatu nahi du? Jure. Eta, ze adierazle berri edo, esan pixka bat gehiago horren alba dezu, ze adierazle berri edo ze gauza berri neurtu behar dira, edo ez dakit da izaten dira? Nik planteatzen dudana da, adierazle berriak baino,
uste dudala, belaunaldika adierazleak eraikitzea, gauza askorekiko ezin dugu, Euskal Herri osorako gero hor daude zailtasunak, ez? Baina behintzat, pentsatzea ez horren beste momentuan gertatzen ari den, baizik eta ikustea, belaunaldien portaera nolakoa izan den, horrek lagunduko ligukela ere etorkizuna irudikatzen, ez? Nolabait, momentu batean gertatzen dena, kojunturak ere eragin handia duelako, ez? Covidek eragin handia du momentu batean gertatzen den horretan, baina gerora agian, ez, denborarekin begiratzen baldin badugu, orduan, pixka bat, begirada longitudinal horri leku gehiago egitea, bai? Hori da, nik planteatuko nuken gauza bat, hori, ez, izpilatze horietan ez jausteko, ez pentsatzeko, 2009-an, jendeak zituela, ume pilo bat, ez, ari ziren, belaunaldi desberdinetakoak batera izaten, baina hori da... Uste du demografiak horretarako aukera ematen digula, egun... Mare, mi esker, Marta. Zuri. Eta... Eta orain, Xavier, lankideak erreleboa hartuko dit, eta Felix Arritaren txanda. Bai, hurrengo saioa Felix Arrietak hitz egingo digu. Felix soziologia irakaslea da, Deustuko Unibertsitatean. Gizarte eta politika gaietan, bereziki zaintzalen inguruko auzietan dabil. Aski ezaguna da guztiontzat, telebistaren mirariz, aurpegia, esango nuke. Baina hori baino gehiago ere bada, eta hainbat edabideetan eta idatzi izan du gizarte politika gaiez, bereziki ez da zaintzari buruz ere. Adibidez berria egunkarian bertan, hainbat artikulu argitara ditu, bestelako arnasa luzagoko argitalpenak ere baditu, noski, hemenetan, bat aipatzearren 2019an argitaratu zuen liburua, El archipiélago del bienestar, los servicios sociales en el País Vasco. Pixar bere ikuspuntuaren mamia edo funtza edo, hortxe aurkituko genuke. Eta, orduan, hori, zaintzaren gaiari helduko dio, halakoxe izenburua jarri dio hitzaldiari, gizarte zerbitzu sistematik zaintza sistemara, trantsizio baterako gakoak. Eskerrik asko. Eguerdion guztioi, eta nire aurretik parte hartu duten izlariek esan duten bezala, niretzako ere ohorea eta poza da hemen egotea. Lorearen korreoa jaso nuenean, uste ez nuela asko pentsatu, eta benetan eskertu nahiko nuke, bai UEuri, bai Jakini, eta bai Usurbilgo udalari gaur hemeneteko aukera hori, beraz, eta partekatzekoa. Karo, 2040 begira jartzen geranean, ez da erresa ezer planteatzea, ez? Eta nik uste dut niretzako ere askoz gehiago izango dela galderak planteatzeko elementu bat, edo egungo egoeratatik galderetara iristeko logika bat, segurazki erantzunak ematekoa baino. Naiz eta baten bat esango dudan gehiagotan entzun nauzutenek, ez da ezer berria izango, segurazki, oso insistentea naizelako ideia batek, baina inork ez didan eskaso egiten jarraituko detorrekin, baino edozein kasutan, segurazki galderak planteatzea izango da gehiago. Nere kontestualizazioa gertuago egongo da Hego Euskal Herriko errealitatetik iparralden zaintzaren klabean beste elementu batzuk ere badaudelako, nik uste badaudela hor lan onak, Eusko Ikaskuntzak egin zuen azkenekoa, nik uste dut, Joseba Zalakain, Lucia Martínez Birto,
zein falta zait. Bueno, egon ziren eta artikulu oso on badaukate mendekotasunaren inguruan eta Euskal Herriko kontestu guztietara bideratuta, baina ezin kasutan propaganda pixkatekin hasteagatik urrian Eusko Ikaskuntzak kongresu bat antolatuko du Bilbon ongizate ereduen inguruan. Eta espero dut hor kapaz izango gerala behintzat eredu guztia mahai gainean jartzeko, ez? Bueno, nik uste dut bai Imanolek eta bai Martak tendentziak eta datuak eta oso ondo marraztu dituztela. Uste naiz nik ez dut daturik ekarri eta uste dut ondo kontestualizatua geldituko dela lehenago esatetik. Badago fenomeno nagusi bat zaintzaz pentsatzen degunean, eta nik Marta zahartzean eukan apuntatuta, baina ez dakit ausartzen naizen esaten. Nere lankide bati, eta nik honegatik kritikatu dut asko, berak deitzen zion el invierno demográfico. Orduan hori oraindik sensazionalistagoa iruditzen zait. Beraz, zahartzea edo lehen Martak esan duen bezala, bizitzaren demokratizazioa uste dela zaintzaren arloan tokatzen zaigun erronka nagusiena. Eta nire hasiera edo nire hasierako planteamendua zen, zaintza hitz egiten dugun honetan lehengo galdera badago. Eta da, zer da zaintza? Eta horrek emango liguke seguraski aste oso bateko logika bati, ez? Eta nik uste dut askok dagoeneko eztabaida hau plazaratu duzutela, landu duzutela eta lantzen ari zeratela, ez? Nik ekarri dut, gero bueltatuko nahi sortara. Nik ekarri dut Victoria Campsek daukan zita bat, bere Tiempo de Cuidados liburuan, lehen urtean publikatu zuen, eta Campsek hor esaten du, eta hor daukazue, ez? Bizioei edo administrazioak askotan bere misioa betetzeko dauzkan bizioei aurre egitearera zaintzan arreta jartzea. Ez premia handiena duten herritarrei arreta eta laguntza emateko. Eta maila batean gaurko egiturak berdiseinatzea edo diseinatzea ekarriko du zaintza eredu berrietan pentsatzea. Eta nik apur bat horrela egituratu dut oraingo hitzartze hau 3 ataletan, ez? Oso simple, nola gaude, ze aukera eta erronka dauzkagu gaur egunean, eta seguraski lehen esan dizuen bezala zailena edo espekulatiboena nora iritsi beharko genuke. Ez? Orduan, hortik abiatuta niretzako eta Victoria Campsera bueltatuz, niretzako argi dago helburua eta letra larritan jarri beharko genu, helburua dala zaintza sistema bat artikulatzea. Hau da, azkeneko esaldi hartuta egiturak berdiseinatzea. Karo, nondik abiatzen gera hortarako eta zer, ez? Nantxe Xabierrek esan du, nik gizarte politika ikasgaia ematen den nagusiki, gizarte laneko graduan, gozada bada, nik ikaslekiko ez daukat inongo kejarik, baina askotan esaten diet nire planteamendua abiatzen dela politika publikoen analizitik. Politologoa naiz, inor ez da perfektoa, hemen bagaude beste batzuk ere bai, badakit Julezu filosofoa zerala ere bai, eta... Orduan, nik nagusiki politika publikoen analizian jartzen dut begirada. Eta hor esaten dut, baldaukagu gaur egun zaintzaz arduratzen den politika publiko sistemarik. Eta erantzuna ambivalentea da, esan dezakegu ez bereziki, baino bai denak. Ze maila batean, osasun sistema zaintzaz arduratzen da, hezkuntza sistema zaintzaz arduratzen da, gizarte segurantza zaintzaz arduratzen da, eta zer esanik ez, gizarte zerbitzuen sistema zaintzaz arduratzen da. Seguraski denoi burura datorkigunean zaintza asko lotzen dugu gizarte zerbitzuen sistemarekin, beste guztiekin baino gehiago. Eta, klaro, gizarte zerbitzuen sistemari buruz galderak egiten, nik uste dut argia dela, gizarte zerbitzuen helburu nagusiena ez dela zaintza. Edo bai. Ez dakit, hori ere da betiko galdera. Eta galdera eterno bat. Hau oso divertigarria da, probatu zazue, lehengo mailako ikasleekin eztabaidatzen. Zertarako eta zer egiten du gizarte zerbitzuen sistemak? Karo, ziurgabetasunaren denbora hauetan, lehengo maila unibertsitate iristen direnek, nire esperientzia da bintzat, ziurtasunak nahi dituzte. Felix, ez eguzu zertara dedikatzen dan? Galderak daude, ez? Eta galdera horiek planteatu behar ditugu. Baina maila batean, zaintzari buruzko hausnarketa, eta nik horrela hasiko dut, hasi behar dugu gizarte zerbitzu sistemaren inguruko hausnarketarekin. Benetan arduratzen gera gaur, hortaz, modu artikulatu batean, ze beharko genuke hortara dedikatzeko. Eta
lehenengo klabea nola gaude honetato klabea eta gizarte zerbitzuetan fokoa jartzen, nik deitu diot asistentziatik datorren sistema badala. Claro, gure egungo gizarte zerbitzuen sistema gizarte sorospidetzatik datorren sistema bada. Eta, claro, gizarte sorospidetza horrek perspektiba oso asistentzialista eukidu denbora askoan. Asistentzialistak zer esan nahi du? Gure helburua ez dela arazoak sustraietik konpontzea, baizik eta arazoi konponbide momentaneo bat ematea, askotan gauzak mugituz. Horrek ez du esan nahi gaur egun hori superatua dagoenik. Gauza askotan ikusten dugu adibidez, nik beti jartzen dudan adibidea, elikagai banaketarekin. Gizarte honetan 8.500 kanpaina egiten dira urtero elikagai bankuen inguruan eta janaria jasotzeko eta gauzak egiteko eta gero hori banatzeko, perspektiba hori guztiz asistentzialista da. Guztiz. Horrekin ez diogu arazo ematen janariaren gabeziari. Horrekin egiten dugu gure burua ondo sentiarazteko, juten gera supermerkatura, 2 lenteja pakete erosten ditugu, kanpoan poltsan uzten ditugu, dugu ze ondo egin dut ekarpen bat. Eta gero pertsona horiek janaria nola jasotzen dute. Askotan, filak eginez, lokaletan, modu ez duinetan, eta berpentsatu behar ditugun gauzetan. Kontu ze honekin ez dut esan nahi, nik Donostiakoa naiz, eta Donostian badago hiritar talde bat, niretzako oso modu artikulatuan, erantzun bat ematen, nire babes guztia daukate. Esan nahi dut, uste dute batzutan sortzen diren ekimen horiek ere balorean jarri behar ditugula, baino ez da hori sistema batek eman behar duen erantzuna. Barkatuko didazue, ze ez dago ondo batzutan anekdotak aipatzea dagoeneko gurekin ez dauden pertsonen inguruan, baina gogoratzen naiz kanpaina, olako elikagai kanpaina bat zegoenean, Euskal Herriko hiria handieneko alkatea sartu zela supermerkatu batean lenteja pakete bat erostera hori gero banatzeko, alkate zena. Niretzako hori kabreantea da. Erakunde publikoetako arduradunak eluke hori egin behar. Eta honekin jartzen de fokoa ez bakarrik asistentzialismoaren rekorridoan, baizik eta gaur egun ere badauzkagun elementuetan, ez? Perspektiba hori nik uste aldatzen hasi zela 80. hamarkada inguruan. Batzuk oraindik justo jaioberri ginenean. Eta orduan udalek nagusiki hartutako paperaren bitartez. Eta hori ere esan beharra dago, udalak hasi ziren sistemak indartzen, udalak hasi ziren beste erantzun mota bat esaten. Lehen Imanolek esan du gure egungo eredua Frankok ezarritakoa dela. Asistentzia mailan eta gizarte zerbitzu mailan 80. hamarkadan hasi ziren udalak eredu hori desmontatu nahian. Ez dakit oraindik lortu dugun, baino eredu hori desmontatzeko ekimen publikoa ezinbestekoa izan zen. Claro, kontuan hartu behar da, urte askotan, Hego Euskal Herria osatzen dugun lurraldetan, ez zegoela kezka global bat, erakundek ez dutela kezka global bat horren inguruan zergatik, zeinek artikulatzen zuelako, nagusiki sorospidetzen zeuden entidadeek. Eta estatuak printzipioz ez zuen hortan parte hartzen, ez? Hori izan zen aldaketa nagusi bat, eta aldaketa nabarmen bat. Horregatik esaten da askotan, gizarte zerbitzuen sistema oso gaztea dela. Lehenengo legeak aurten 40 urte beteko ditu, EITB bezala, nik bezala. Uste deia 40 urterekin gazte-gazteak ere, hortxe, esaten da, que los 40 son los nuevos 30, hori nik uste guk sortu dugun esaldi badala gure buru hobeto sentiarazteko, baina izu, 40 urte, 50, 60 izatea zoragarria da, ez? Nik uste lehen Martak ere esaten zuen, ez? Albiste honena, momentu honetan, mai gainean jartzen egin erronkarena da, bizi itxaropena hunditu egin dela. Eta hori oso albiste hona da. Eta ez dakit 40 los nuevos 30 diran, baina bueno, hortxe. Orduan, gizarte zerbitzuen sistema gaztea da eta negatiboan sortu izan da askotan. Ez? Beste sistema batzuen gabezia kubritzera deitua izan da, eta horregatik da horren zaila, lehen esaten dizuen galdera horri planteatzea, zer egiten du gizarte zerbitzuen sistemak zertara dedikatzen da. Nik horretan, ikaslei erantzunak ematerakoan, edo ikaslei galderak planteatzen xaxatzerakoan, askotan erabiltzen dudan begirada bat da Fernando Fantobarena. Ezagutuko duzu, pentsatzen dut askok, baina Fantobak esaten du gizarte zerbitzuetan, eta gizarte zerbitzuen sistemak oinarri izan beharko lukeela elkarrekintza. Eta niri asko gustatzen zait bere definizioa, hau esaten du, elkarrekintza definitzen da,
pertsonak bere bizi ingurunetan modu autonomoan jarduteko duten gaitasuna eta komunitate edo harreman loturen bidez eskura duten gizarte babesaren arteko logika bat bezala. Eta nire azkeneko bi hitz horiek doikuntza dinamikoa iruditzezkit zoragarriak. Zergatik, ez dalako hori gure bizitzan zehar konstante mantentzen den elementu bat. Gure bizitzan zehar guztiz aldagarria da. Gure zaurgarritasuna, gure egoera, eta guk hor dauzkagun loturen eta babesen logika horiek ere aldatu egiten dira. Horregatik, iruditzen zait irakurketa honek zentzua daukala, ze gizarte zerbitzuetara noiz jo dezakegu, noiz jotzen dugu, bietakoren bat ahuldade egoeran sentitzen danean. Horregatik da doikuntza dinamiko bat. Momenturen batean, elkarrekintza horiek utxe egiten dutelako. Eta elkarrekintzek utxe egiten dutenean, orduan jartzen gera horretara begira. Nire asko guztan zait, 2008koa da, eta uste dut oraindik ere oso eztabaidatu eta eztabaidatu beharrekoa dela. Edozein kasutan, eta lehengo ideia bezala, daukagu momentu honetan sistema bat gaztea, asistentziatik datorrena, oso argi ez daukana oraindik, hemen zaudeten profesionalek ere esango didazu momenturen batean nola ikusten dezuen, baina nik uste oso argi ez daukala oraindik bere helburua zein dan, nik fantobaren hau jarri dut, baina edozein kasutan bada lehengo ezaugarri bat. Klaro, eta hori nun kokatzen da, lehen ere aipatu da, ez? Eredu familista mediterraneoa oinarri duen sistema batean. Ezinbestekoa da, gizarte zerbitzu ez hitz egiterakoan, begiratzea honek soporte egiten duen egiturari, hau da ongizate estatuari. Ez dut hau asko luzatuko, baina uste badakigula noiz sortzen da ongizate estatua, bigarren mundu gerra ondorengo kontestu horretan, guri beranduago iristen zaigu, baina edozein kasutan zertan oinarritzen da ongizate estatua. Oso bereizketa argi batean, publiko eta pribatuaren artean. Gizon, langile, txuriaren metafora hori dago, bitartean, emakumeek etxean lanak egiten zituzten bitartean. Claro, Europan los gloriosos 30, edo 30 urte zoragarri horiek ditu izan diranak, eredu horretan oinarritzen ziren. Nagusiki eredu horretan oinarritzen ziren. 45etik 35era. Eta gero krisia iristen da, eta krisia deitzen zaio, emakumeek ere erabakitzen dutenean lan merkatura joatea. Eta horri krisi deitzen diogu. Lehen Martak esaten zuen hizkuntzaren boterea ere hortxe dago, ez? Egia da, 70garren hamarkada erdialdean beste krisi batzuk ere egon zirela. Baina, ongizate estatuarekin lotuta olako elementuak krisi identifikatzea, bueno. Gainera, Europan badauzkagu ongizate eredu diferenteak, eta, landuak izan dira, nik uste landu zuten Julek eta Estitxuk eta Zurinek eta Lorek bere demokrazia patriarkala liburu horretan, ongizate estatu mediterraneoak guregan ere daukan eragina, Jon Fernandezek ere pentsioen geroan, ez nago guztizadoz esaten duzuten guztiarekin, baina beste momentu batean, ingo dugu hori. Funtxean, azken batean, zein da honen oinarrian edo gure sistemaren oinarrian dagoen makroegitura, familia oinarri duen ongizate sistema bat. Funtxean, familiak pisu handia dauka gure sisteman. Eta hori asko ikusten dugu eta asko antolatu da subsidiaritza printzipioaren bitartez antolatu diren elementuetan. Hau da, familiak oraindik zaintzen duen esparruetan, konsideratzen dugu, ez dugula beste zerbitzurik eman behar, hor familiak egingo duelako. Eta logika horren inguruan eraiki ditugu, orokorrean salbuespen, orain arte izan ditugun begirada gehienak. Horretan, unibertsalismoan baino gehiago. Eta, klaro, lehen Marta ere, gauza asko esan dituzu, orduan, gauza asko lotu daitezke, familiaren destentrazio, nola zan? Familia destentratu behartzala esaten genuenean, klaro, ni ados nago, baina urte askotako lana da. Behintzat logika honetan, ez? Klaro, mugimendu feministak ere denbora asko darama unibertsalizazio eta desfamiliarizazioarekiko mezuak zabaltzen. Eta orduan, hor esan barko genuke zer da desfamiliarizazioa eta nola ulertu behar da hori, eta familiak zer rol eta egungo egitura, nik uste datuak ondo ikusi ditugula, nolari geran osatzen, ez? Edozein kasutan, nik desfamiliarizazio ukatu gabe, uste dut unibertsalizaziorako bideak eman behar ditugula. Eta gizarte zerbitzuen sistemak, trantsizio honetan, nik trantsizio ditu diodan honetan, zaintza sistemekiko, daukan erronka nagusi badala unibertsalizazioarena, mundu guztiaren gana iristekoa. Oraindik ez da horrela perzibitzen. Eta saiakerak egon dira, eta
uste dut hori dala, ez? Saiakerak egon dira bide hori jorratzeko. Saiakerari nagusiena nik esango nuke estatuan onartu zan mendekotasun, gaizki deitzen diogun mendekotasun legearena izan zala 2006an. Claro, hitz egiten balin badegu lege hori pentsatu zuten pertsonekin eta uste dut, bueno, besteak beste Maite Sancho, Pilar Rodríguez edo hor egon ziren pertsona batzuekin, beraiek argi esaten dute legearen helburua zala egonkortzea gizarte zerbitzuen sistema publiko eta universal bat, eta horren ondoren etorri ziren, 3. belaunaldiko legeak deitzen direnak, da gizarte zerbitzuetako erkidegotako legeak, besteak beste, EAEko 2008ko legea. Baina, klaro, ze gertatu da? Egia da, mendekotasun legeak balorazio tresna komun bat ezartzen zuela, baina, horren ondorio gero bi zutabe zituen sistema bat irudikatzen zuen, zerbitzuak eta diru laguntzak. Klaro, ze efekto eragin du, eta orain ikusi dezakegu, 16 urte beranduago, ikusi dezakegu, legearen efektoa izan dala, zeukan helburuaren kontrakoa. Hau da, legeak zerbitzuak egonkortu nahi zituen. Benetan zer da egonkortu duena? Diru laguntzak. Eta ojo, bizigera kontestu batean, Hego Euskal Herrian, nun diru laguntza horien kudeak eta entrega, valorazioa, modu nahiko txukun batean egiten den. Eta hori ere esan beharra dago. Baina diru laguntzen ereduak, bai gainean jarri duena da, eta indartu duena da, familiaren pixua zaintzaren logikan. Ze, klaro, mendekotasun legeak planteatzen ditu diru laguntza batzuk, eta diru laguntzekin zer da egiten dana. Azken batean, bueno, pertsonaren etxeko zaintza hori bermatu, saiatuk beste logika batean pertsona kontratatzen, eta kontratazio horiek denbora askoan, nik uste bainez, baina denbora askoan ere ez dira kontrolatu, merkatu beltza sustatu da, inmigrazioa lehen aipatu deguna, eta horrek eragin du. Gaur egun, nik uste ere azpimarratu behar da, eta hau ere esan behar da, egindan esfortzua gauza hau regulatzeko, inork ezin du diru laguntza publiko bat izan, gero kontrato bat eta kotizazio bat ez balin badago, hau da gauza guzti hauek nik uste aldatu direla, onerako aldatu direla, baina edozein kasutan ereduak hori izaten jarraitzen du, ez? Badaude adibide batzuk, bueno, Gipuzkoak kasu honetan PEAParekin, eta, bueno, nahi sartuko gauza askotan, gero nahi bezue galderetan komentatu dezakegu. Edozein kasutan, bueno, diru laguntzen gainentzeak, suposatu du, lehen esaten nuen bezala, etxean zaintzeko elementu hori indartzea. Klaro, honek zertara garamatza, nagusiki, zerbitzuak berpentsatu behar dituen sistema bat izatera. Zerbitzuek nik uste dut gaur egun eraldaketarako fleksibilitate gutxi daukatela. Eta 80. hamarkadan, demokratizazio epe horretan, martxan jarri ziren zerbitzuetako asko, gaur egun agian zaharkitu xamar gelditu zaizkigu. Baina oso zaila da, hoiek aldatzea inertzia batzuen ondorio direlako. Eta seguraski hemen, aipatuko eta adibide garbiena, buruan izango zutena da, etxez etxeko zerbitzua. Ze gertatzen da etxez etxeko zerbitzuarekin, urtetan udal demokratikoen paradigma eta adibidea izan dana, gaur egun arazo asko dituena eta izaten jarraitzen duena. Zergatik, jendeari ezin diologoko eskaini 2 ordu edo 4 ordura arteko arreta bat, kopagoarekin, ondoan dauzkatenean mendekotasun sistemak emandako diru laguntza batzuk, zeinen bitartez nik diru honekin kontratu dezakedan nahi dudan ordutan, internak kasu batzuetan, hori beste debate bada, eta beraz, zerbitzua bera, debaluatu egiten da, ulertu jazue ondo. Debaluatu egiten da, fleksibilitaterik ez daukalako berrantolaketarako. Eta hausnarketa asko daude mai gainean, asko egon dira, udal gizarte zerbitzuek pila bat egin dituzte, batzuetan egon naiz, beste batzuetan ez, baina badago zailtasun nabarmen bat esateko nola eraldatzen dugu. Kapaz gera beste erantzun bat emateko? Eta berpentsatze honetan, bueno, nik uste elementu hau badala, momentu honetan, zailtasun objektibo bat, ez? Lehen esan dudan bezala, unibertsalizaziora deituta zegon lege batek, izan duen ondorio perversoetariko bat. Claro, eta honetaz gain, daukagu gobernantza konplexuko sistema bat.
lehen aurkezpenean esan bezala, nik hemen bi termino erabiltzen ditut. Artxipielagoa eta mataza. Artxipielagoan zentratuko naiz, ze uste mataza arratsaldean Maider eta Erkudenekin ikusiko dezutela apur bat gehiago. Zeri deitzen diot artxipielagoa? Nagusiki, pentsatzera, Euskal Herriko lurraldeetan, eta berriro seguraski gehiago begiratuko dugu Euskal Herrikoetan, gizarte zerbitzuei begira ez daukagula sistema bat. Dauzkagu lau. Eta nahiko drama izango zen ja bi eukitzea, ez? Ja horrekin ja erronka eukigu nuke erkidegoa Nafarroa, ez, baina dauzkagu lau. Lehen Imanolek esan du, ez? Batzutan erreibindikatu behar dugu foralismoak ze elementu jarri dituen mai gainean, gizarte zerbitzuetara begira foralismoak ez digu batere lagundu. Ez digu batere lagundu. Eta ni konbentzituan nago, eta askotan esan dut hau dela, 1983 urtean, lurralde historikoen legea onartu zanean, inori ez zitzaelako bereziki inporta zertzan gizarte asistentziaren hau. Eta nola aldundiek ja zer ematen bide bat eginda honetan, erreflexio izan da, egiten jarraitu dezatela. 40 urte beranduago egiten jarraitu dezatela bihurtu da eskubide universal batean, aurrekontuaren, aldundien aurrekontuaren 50%ean, udalena ja ez esango, baita ere, eta niretzako norabide diferenteetan jundan eredu baten konkrezioan. Gipuzkoan, Araban, Bizkaian, Nafarroan, eredu diferentea dauzkagu. Eta hori niretzako zailtasun bada benetako sistema bat artikulatzeko. Askotan horregatik esaten dut zalantzan jartzen dudalanik ea sistema bat ote daukagun edo ez. Gero bueltatuko naiz horretara. Mataza, titular bat emateagatik, eta horregatik esan dut uste Maider eta Erkudenekin hobeto landuko dezuela arratsaldean, matazak zerikusia dauka jarraikortasunarekin, hau da, hartatzearen jarraikortasunarekin. Eta nola mareatzen ditugun askotan personak, ez? Eta nola personak bidaltzen ditugun lehiatilatetik bestera, Asterix eta Obelix 12 probetan bezala, nik txikitan bentsatete ben ikusi nuen pelikula hori, ez dakite ikusita daukazuen, baina olaxe, askotan gizarte zerritzutan olaxe bidaltzen ditugu, ez? Leiho batetik beste batera, funtsean zerbitzu bat emateko. Baina, karo, zerbitzu hori udalean eskatu behar duzu, baina aldundiaren eskumena da, baina orduan udalak balorazio egiten du, baina gero aldundiak esaten dizu noiz jun behartzera, baina gero badago, bueno, eta sare guzti horietan pertsonak mataza batean bilduta gelditzen dira. Erkuden eta Maider. Dagoeneko aipatu den eta badakizuen gauza bat, daukagu sistema feminizatu bat. Erantzuten diona lehen aipatu ditugun gauza guztiei. Hau da, sortzen baldin bada ongizate estatu bat bereizketa nagusi batekin espazio publiko eta pribatuaren artean, konsideratzen baldin badegu emakumea gelditzen dela esparru pribatuan, eta gainera zaintza esparru pribatuaren arloko zerbait bezala konsideratzen baldin badegu, maila batean, lanean hasten geranean, hor Luis Moreno dauka termino bat, aber ondo esplikatzen dudan, ondo ulertzeko, berak esaten du superemakumeak sortzen direla. Ze gertatzen darako, ongizate estatuaren bigarren epealdi horretan, emakumeak lan merkatura hastentzerate, baina etxeko ardurak utzi gabe. Ez dago banaketarik. Eta beraz, logika horretan, askotan, ze gertatzen da, eta STEM oain programak eta sustatzen dituztenak oso argi ikusten dute, ez? Hezkuntzaren eta zaintza inguruko lanbideen logika ulertzen dela oraindik ere logika femenino bat bezala. Eta horregatik zaintzen arloko sistema gehienetan protagonistak eta langile gehienak emakumeak dira, eta horri lotu behar diogu nik uste dut gaur egun ematen diran bi elementu, ez? Bate Imanolek eta Martak esan dute migrazioen ondorioa zaintza arloan eta zaintza esparruan eta zaintza lanketan. Publiko eta pribatuaren dikotomia oraindik ematen dala. Eta funtsean lan baldintzak ere gainontzeko sistemek baino kaskarragoak, ez egonkorragoak dauzkan sistema bat, eta oso lotuta dago aurreko guztiarekin. Eta uste hori ere, mai gainean jarri behar dela, ahuldade bezala. Gainera, nik uste eztabaida asko dagoela oraindik ere, profil profesionalen lantzearekin, zaintzaren arloan. Ez bakarrik sistemaren oinarri izan daitezken,
gizarte langile edo gizarte zitzaileekin edo gainontzeko perfilekin, baizik eta zuzenean zaintza ardurak egiten dituzten pertsonen formazioarekin, beraien egitekoarekin, modulo bada, ez da gradu superior bada, ez da nola artikulatzen dira gauza guzti horiek, eta artikulatuak ez dauden enean, horrek ere ziurgabetasuna sortzen du eta sistema desegonkortu egiten du. Deno dakigu zer egin behar dugun, bigarren hezkuntzako irakasle izateko. Ez? Nik karrera bat egin, gero kap hori edo, ez dakit nola ditzen da orain, ditxosozko hori kap, ez? Hori egin, eta gero, edo zentro batera, edo posizio bat, edo hortik. Seguraski, sistemaren parte izateko ere bai, baina zaintza arloan egoteko edonork zaindu dezake. Eta uste hau badala eztabaida bat, ez? Eta oraindik pisu asko daukana gure gizartean, lotuta lehenago esaten genituen elementu horiekin. Eta noski, lan baldintzekin. Konbenioaren negoziazioak, horrek daukan pisuak, eta elementu guzti horiek oraindik ere, uste dut oso agerikoak direla. Beraz, funtsean, eta lehenengo galderarekin nola gaude honekin bukatzeko, esan dezakegu sistema badaukagula? Nere ustez, eta nola hemen ere gauzak esateko gauden, nere ustez ez. Nik hau esan dut behin baino gehiagotan, eta orain dela gutxi publikazio batean esan ziaten eneukala ideiarik ere, hau horrela esateagatik. Hau esaten dutenek ez dut ezagutzen sistema bat zer den, badakit sistema bat zer den. Badakit sistema bat nola egituratzen den, eta sistemak ze elementu izan behar dituen. Eta lege badago, dekretu batzu daude. Lege bat egoteak bermatzen du sistema badaukagula? Nire ustez ez, legeetan gauza oso politak esan ditzakegu. Etxe bizitza legea adibidez. Indarrean dago. Implementatzen ari da? Ez. Gizarte zerbitzuena implementatuagoa dago, gizarte etxe bizitzarena baino, baina edozein kasutan sistema bat izateko uste falta zaiola artxipielagoa, koherentzia, mataza, jarraikortasuna, eta noski lidergoa. Nik uste gizarte zerbitzuen alorrean ez daukagula lidergorik, edo daukagu lidergo lurraldekako bat kasu hoberenean. Baina ez daukagu. Ez, da gero gainera daukagu arlo bat, jendearentzako ez ezagunagoa dan, abstraktuagoa dalako, eta beraz horretan ere parte egin behar dugu. Lehenengo galdera honaino, klaro, eta bain esango dezue, Felixek egin du, herein arte diagnostiko superkatastrofista bat, ezkorra, desastre bat, ez. Ez, nik uste dut nola gaude honetan, azpimarratu behar degula, nola gauden nagusiki ze korapilo eskatu behar ditugun, baina esan beharra dago baita ere, sistema onba daukagula begiratzen balin badiogu sistemaren outputei edo emaitza batzuei, eta profesionalek egiten duten lanari buruz. Hori ere bai, ez? Eta nik uste hori azpimarratzea importantea dela, baina noski ikertzaileari edo kasu honetan eztabaida publikoa pixka sustatu behar duenari tokatzen zaio fokoa jartzea gainontzeko guztietan, ez? Edozein kasutan, uste dut gaur egun ere badauzkagula aukera eta erronka batzuk. Kontestuak ematen dizkigula egun aukera batzuk iritsi nahi dugun helburu horretara iristeko. Lehenengoa da, eta ezagit ados egongo zeaten, baina nik uste dut korona krisi honen ondoren jarri dut, ez dakit ondoren gauden, tartean gauden, ez dakit ondoren guazen pentsatzea gaudela. Zaintza kokatu dela eztabaida publikoaren erdigunean. Eta uste dut honen eragina izan dela itxialdia eta itxialdiak ekarri duen beste guztiaren ondorioz. Bi konsensu handia azpimarratuko nituzkenik igual gehiago daude. Bat, osasun publikoak daukan garrantzia, daukan zentralidadea, eta uste dut hori argi gelditu dela, eta bigarrena zaintzaren inguruko eztabaida sustatzearena. Maila batean, eta utziko dira zuen metafora egiten, balkoietatik politiketara joateko bide hori. Ez? Eta uste dut hori nahiko argi gelditu dela pandemiaren ondoren. Ere, eztabaidatzeko prest gero nahi dezutenean. Bigarren elementu bat, pandemiak ere eragin duena, zaintzarekin lotuta, zaintza sareek eduki duten oihartzuna. Herri eta auzo askotan, itxialdi garai horretan, itxialdiaren 3 hilabete horietan, zaintza sareak artikulatu ziren. Segurazki ezagutuko dituzue batzuk edo entzungo zenituzten.
Zaintza sare batzuk hiritar ekimenez sortu zidan, beste batzuk udal ekimenez, beste batzuk hirugarren sektorearen ekimenez, eta beste batzuk modu mistoan. Edozein kasutan, uste zaintza sareen esperientzia honek eraman duela ondoren, formula hauek egonkortzera, martxan jartzera eta oinarri bezala edukitzea. Maila batean, badagoelako eta egontzalako implikazio publiko eta komunitario bat. Eta klabe hori, pandemiaren ondoren, nik esango nuke handitzen joan dela. Claro, zaintza sareen atzetik dagoen galdera da, edo zegoen galdera da, zeintzan honen iraunkortasuna. Hau da, zaintza sareak martxan jarri ziran itxialdi momentu batean, baina gero irauntzezaketen, egontzezaketen, bueno, egun hauetan elkarrizketak egiten ari gera, eta egin genituen udal ezberdinetan, zaintza sareak martxan jarri zituztenetan, eta eragile diferenteekin, eta klar hor badago zera bat, ez? Eta da denboraren kudeaketarekin zerikusia daukana. Itxialdian geundenean, denboraren kudeaketaren perspektiba diferente bat geneukan orain daukaguna baino, ez? Eta momentu honetan, bolondresak bilatzen direnean, edo martxan jarri nahi direnean, komunitatea sustatzeko elementuak, segurazki ikusten ari dena, bada baita ere, ze zaila dan denboraren kudeaketa egitea, gai hau prioritate bezala ez daukanarentzat. Eta gai hau, guri asko interesatu dakiguke, niri izugarri interesatzen zait, baina jendearentzako orokorrean, askotan da ikusi nahi ez duen zerbait. Hitz egin nahi ez duen zerbait. Eta asko kostatzen den zerbait. Orduan, nor sartuko da eta nor hasiko da zaintza sareak artikulatzen modu voluntarioan hori sustatzeko, nik benetan hori pasatzen zaidan arte utzia zupakean. Ondo nago, ez? Eta kostatzen zaigu pausuri ematea. Edozein kasutan, uste dut zaintza sareen esperientzia importantea izan dela, politika publiko berri batzuk martxan jarri eta komunitatea ere eraikitzen joateko. Eta honetan, eta nun eta usurbilen, uste dut ere hitz egin behar dela, zaintza ekosistemek duten eta izan dezaketen oihartzunaz. Udal ezberdinetan, besteak beste, honetan, baino Pasaian eta Azpeitian eta Hernanin eta Urretxun eta gehiago baten bat aztuko dut, seguro, Zestoan, Legorretan, bueno, ez ditu, aztuko zai baten bat. Antolaketa forma berriak hasi dira esperimentatzen, niretzako interesanteena denean, beti gorako antolaketa bat. Claro, lehen esan dudan sistemaren artikulazio edo matazaren zailtasun horietako bada, maila diferentetako erakundeen artean sortzen diren sima, zulo beltz eta elementu horiek, ez? Uste dut zaintza ekosistemen martxan jartzeak suposatzen duela horri aurre egitea bi modutara, integrazio vertikala eta integrazio horizontala sustatuz. Integrazio vertikala sustatuz sistema berdinaren baitan, eta esan ez, hombre, eskumen hau aldundiak egin behar du, hau udalak egin behar du, baina guazen ikustera nola protokolizatu dezakegun, nola egin dezakegun benetan hori jarraikortasun bat bermatzeko, eta uste honetan ere arratsaldean hitz egingo dutela gehiago, eta horizontalean, udalerrian dauzkagun sistema eta elementu diferenteen artean. Gezurra dirudi, baina urtetan, ambulategia eta gizarte zerbitzuen arteko harremana eta koordinazioa oinarritzen zen, eta oinarritzen da oraindik ere, toki askotan, harreman hon batean. Eske harreman hona daukagu. Eta orduan kapaza gera gauzak egiteko. Ja, baina hori igual superatu behar da pixka bat, ze bestela, harreman hona balin badaukagu, ni ez nagoen egunean, berriro eraikitzen hasi behar da logika hori, ez? Orduan, bueno, horregatik uste dut, zaintza ekosistemen eraikitzea aukera bezala ikusi behar dela. Ez? Horrek prozesuak eraldatzea suposatu dezakelako, eta goitik bera sistemaren eraldaketa zail ikusten dan honetan, edo nik behintzai zail ikusten dudan honetan, beti gorako prozesuek, tokian tokikoek lagundu dezaketen ikuste dut, eraldaketa horiek ematera. Eraldaketa kulturala, gobernantza eraldaketak. Esan dudan bezala askotan, asko errepikatzen nahi naiz, baina Erkuden eta Maiderrekin nik uste arratsaldean hontaz hitz egingo dezutela eta paseatuko dezutela, ze usurbileko esperientzia... Bai? Bale, uste nuen motza neukala, eta enroiatzen nahi naiz. Bale. Hortik dijoa. Azkar bukatuko ditut aukerak eta ja jungo naiz hirugarren partera. Pertsonan zentratutako ereduaren indartzea. Uste dut hau ere prepandemia dala, lehenagotik datorren tendentzia badago konsensu handi bat, nagusiki aldaketa bat egitearena.
zerbitzuak pentsatzetik kudeaketa logika batetatik, pentsatzera pertsonak behar duenera. Eta eraldaketa hori gertatzen ari da, espazio askotan, batzu deitzen diote pertsonan zentratutako eredua, beste batzu deitzen diote pertsonalizazioa, baina edozein kasutan, nik ere aukera bezala irakurri dut. Iruditzen zait dinamikak aldatzeko modu badala. Azkar esango ditut, uste dut egoitzen eredu berria, orain dela gutxi Espainiako gobernuak onartu duena, ere aukera bat izan daitekela, printzipio berdinekin jokatzen duelako, pertsonaren duintasuna, pertsonalizazioa, egia da oso eztabaidagarria dela eskuduntza aldetik. Hau da, txartu behar da olako regulazio batean ez, baina lehen aipatu da pandemiaren egoeraren ondorio da baita ere, pandemian ez dut uste gurean bereziki, baina toki askotan ikusi genituen adinekoen egoitzatan ze kudeak eta modu eman ziren, eta eredu aldaketa uste etorri behar dela. Konsenso badago, jendeak etxean egon nahi du, eta etxean egoteko, zerbitzuak eraldatzea, lehen esan dudan bezala, ezinbestekoa da. Hirugarren sektore heldu badaukagu, lurralde guztietan, eta hori ere ona da, gizarte zibila aktibatua dagoen enean. Eta hirugarren sektorea da enean, eta nik hau argi esango dut, nik asko baloratzen dut hirugarren sektorea, baina hirugarren sektore izaera indartu egin behar du. Bihurtzen balin bada zerbitzu proveedore huts batean, orduan ez da hirugarren sektorea, orduan da enpresa bat kamuflatua. Eta horretan, uste behar degula hirugarren sektore indartsu bat, baina hirugarren sektore izango dela. Erreibindikazioak egiten dituena, berrikuntzak proposatzen dituena, eta zerbitzuen logika horretatik eta zerbitzuak ematea ondo dago, baina logika horrek sortzen dituen askotan klientelismotatik at. Eta azkeneko aukera, EAEko, kasu honetan EAEko gizarte zerbitzuen legeak 14 urte bete dituela, ja nerabezaro puruan dago, oraindik gauza asko garatu gabe, eta iruditzen zait momentua dela, eztabaida politiko bat irekitzeko bere reformaren inguruan. Hau, segurazki polikiago jungo da, baina uste dute poliki ari dala eratzen konsenso bat, esateko bagian momentua iritsi daitekela hau egiteko, ez? Nik esateagatik ez da deia izan. Eta azkar batean, nora iritsi beharko genuke, nik argi daukat, zaintza sistema bat artikulatzeko, behar degula gobernantza berri bat. Eta gobernantza eredu berri bat. Eta hori dela klabea. Lehen, Victoria Campsek esaten zuen bezala, egin behar deguna dalako egokitu egiturak beharretara. Eta uste hori dela gaur egun daukagun erronka nagusiena. Nagusiena gobernantzaren eta sistemaren logikatik. Eta ez da nahikoa esatearekin behar dugu erakunde bat gizarte zerbitzutan eskumen guztiak batuko dituena, ni horren aldekoa naiz. Eskumenak aldundietatik ateratzeran aldekoa, baita udaletatik ateratzekoa ere, hasi polemika pixka gehiago emateko. Horrek ez du esan nahi gertutasuna galduko genukenik, formulak badaude, baina bermatuko genuke jarraikortasuna, bermatuko genuke finantziazioa, bermatuko genuke gaur egun zatituta dauden eta horren zaila diren hainbat gauza. Uste dut ezinbestekoa dela, eta uste dut hortan jun behar dela. Eta gainera, egin behar dela beste sistema batzuekin, osasunarekin zer esanik ez. Eta logika ekosistemiko hori, lehen esan dudana, aukera badala, aukera bezala sistemaren baitan planteatu. Bigarren elementu bat, bottom up edo beti gorako proiektuak sistemaren barne hartu gaur egun, Gipuzkoan behintzat asko, gainontzeko lurraldetan gutxiago esango nuke, Nafarroan pixka gehiago, badaude proiektu asko, esperientzia piloto asko egiteko aukera. Gipuzkoako kasuan, nik uste etorkizun eraikizek, adin berrik bermatu dutela gauza horiek martxan jartzea. Ez da nahikoa. Pasa behar gera esperientzia pilotoetatik hori sistemaren barne hartzera. Eta sisteman eraldaketak eragiten ez balin baditu, su artifizialak egiten ari gera. Eta oso ondo, Donostiarren naiz. Hau da, su artifizialak eta helatuak oso ondo daude. Kontxara begira jartzeko. Baina beste zerbait uste behar degula. Beraz, nik uste klabea dela sistemaren egituran sartzea, eta azkeneko puntua gain bai, pentsatu horritugu harremanak. Javi Jangoasek dauka liburu bat Pasos para una nueva vejez deitzen dana, eta bertan berak horrela esaten du, harremanak berpentsatu behar ditugu, arreta ereduare berpentsatu dezagun. Arreta eredua berpentsatu behar dugu.
eta horretan ez naiz asko sartu eta ez naiz asko sartuko. Baina horretarako ere pentsatu behar ditugu gure arteko harremanak, gure arteko elkarrekintzak, hasierara junda. Ze elkarrekintzak berpentsatzen ez balin baditugu eta pentsatzen ez balin badegu gure bizitzaren hauskortasun logika horretan noiz beharko dugun, zer beharko dugun, eta zaintza erdigunean jartzeak ze suposatzen duen, ez dugu ezera abiatuko. Seguraski etxeak zerbitzuz josi behar ditugu eta zentroak etxe bihurtu. Eta bide horretan, ustetari gerala kasu askotan, baino hori ezinbestekoa da. Eta pauso hauek eman behar dira komunitatearekin. Eta komunitatea indartu behar da. Eta komunitatea indartzeko behar dira sustatzaileak. Hori, Hernanin martxan jartzen ari diren proiektuan, ditzen diote auzozainak. Behar ditugu horiek. Baina behar dugu jende bat implikatua egon dadin, hortara eta perfil diferenteak, ez da dila ere reproduzitu hor ere beste logika bat, bueno, horrek ere badauka. Eta horretarako behar dugu Lucia Martínez Birtok eta Maite Huertak esaten duten bezala partaidetza, Maite Santxok eta Elena del Barrio esaten duten bezala hiritartasun aktiboa, edo movimiento feministak askotan esatuen bezala demokratizazioa, zaintzaren demokratizazioa. Eta horretan, uste dut lan egin behar degula. Beraz, esandakoa, uste zaintzak berbalorizatu egin behar ditugula, bultzatu hori lortu dezakegula nagusiki gobernantza berri batekin, baina baita ere beste egitura batzuk aldatzen eta eraldatzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Felix. Norbaitek, iruzkinik edo galderarik? Kaixo, nik pare bat iruzkin edo uste dut orain ez da gairan ere sakondu halko dugula, baina batetik enagoela eros esan dezunean gure helburua unibertsaltasuna izan behar duela. Motz esateko, badakit denon eskubideak eta denon beharra betetzearen zentzuan noski, baina justu gai honetan agertzen zaiguna da kontzeptu eta helburu unibertsala jartzen ditugunean, badakigu beti, feministok hainbatetan esan dugun bezala, hegemonikoak izaten diala, baina zehazki adibide bat jarriko dute gai honetan, uste oso arriskutsua izan daitekelako. Guk esaten dugu, gure helburu bat da, adibidez, gizonek zaindu egin behar dutela, eta ordaindu gabeko lan egin behar dutela. Lan baldintzak hobetu behar diala. Bai, noski guztion beharrak eta behar horiek ere nolakotasun zehatza begiratu behar diala, Eta adibidez, jarri dezunean helburu hori, pertsonen zaintzan zentratutako sistema bat eta bar, justo orain dela balingurten adibidez, langile batzuk esaten zuten azala, arazoetako bat zala, adibidez, etxez-etxeko harretan, gertatzen ari zena zen, langileen ordutegiak oso aldakorrak ziren, beraien soldatak ere, jakina da egoera prekario hori, eta zenbait udaletxeko edo zerbitzu sozialetako langileek esaten zutena zen, hori da pertsonan zentratutako zaintza, adibidea jartzagatik. Orduan, esan nahetena honekin da, hainbatetan feministek esaten duguna, erlazio patriarkala jarri barritu behar dugunean, klase sozioekonomiko erlazioak eta gatazka pila bat daudelako hemen, eta orduan hor unibertsaltasuna, nahiz eta baliagarria izan daiteke guztion eskubideak aldarrikatzeko, badakigu erabiliko dela hainbat diskurtsotan ere botere erlazio guzti horiek estaltzeko, hori batetik. Eta gero ere bestetik, ere uste ez da baiarako ematen dula, baina esan dezunen ez daukagula zaintza sistemarik, uste esan behar duguna dela ez daukagula zaintza sistema publiko ez eta feministarik, bestela ematen delako, ere uste oso interesgarria dela esan dezuna, zaintza lotzen dela asistentziarekin, baina motz esateko ere, lotzen da asistentziarekin horrela eraiki delako, eta besteak beste asistentzia erabili delako estatuen eraikuntzarekin emakume zaintzaileak sortzeko ere. Bai, gizarte laguntza ematen zanean, kondizio batzuk izan zirelako ere, aurra nola zaintzen zituzten, eta orduan da, horrela eraiki da, eta hori transformatu nahi dugu, baina, eta benilako bestela dela, daude familiak eta emakume zaintzaileak bere horretan horrela diala, eta gero estatuak laguntzen dugu dago gutxiago, horrela eraiki da, eta daukago zaintza sistema,
patriarkal, arrazista bat eta kapitalista bat, zentzu horretan. Eta hori dela, eta baita ere ulertzeko lege guztiago garatu dianak, hori bir sortzen dute, hori eraikitzen dutela, Hortan ziurenik ados gaudela, baina uste marko hori beti eduki behar dugula presente. Uste garen legeak simplemente ez dira nahikoak, Eta hori adibide asko gaudela, menpekotasun legeak ere, besteak beste ezarri du, 2 eta 3 menpekotasun nahi auki arte, ezin dezula erresidentzia publiko batera sartu. Adibidez, eragin ditula egoera pila, hori esaten duen familiarismo hori, emakumeen ordaindu gabeko lan hori, sustatzen duna, eta beste hainbat. Orduan hori, iruzkin horiek zian batipat gero ugal ez da horako ere baliagarria dienak, garrantzitsua egitu zaizkitenak. Eskerrik asko, nik bigarrenetik astegatik guztiz ados. Eta hasieran esan dudanean markoa jartzen nuela politika publiken programetan hortik egin dut irakurketa, baina egia da hartzen dut, ze hurrengorak uste argiago gelditzen dela esatea, ez dago zaintza sistema publikorik, ze benetan horretan oinarritzen da oraingo logika hori, eta horretan guztiz ados. Lehenengoarekin unibertsalismoarekin ulertzen dez esaten dezun, ze trampa egon daiteken horren atzean, baina zerbitzuei begira, eta berpentsatu balitugun zerbitzuei begira, eta batzuk dira oraingoak berpentsatzea, eta beste batzuk ez dauzkagu, hau da, etxez-etxeko zerbitzua niri utziko balidate, eta edozin udali pentsatzen dut, jarriko genuke zeroan, eta esan, orain artekoa agian ez da eredu balidoa, pentsatu behar da beste modu batetara, egonkortu behar dira plantillak, ezin da izan pertsona bati ematea 2 ordu egun batean, eta bat bestean ezakizer, baina horrek zailtasun asko dauzka 40 urteko zera batetik gatozelako, ez? Orduan, unibertsala izan behar du hasteko mundu guztiarentzako benetan izan behar duelako. Eta horretan, beste zerbitzu logika bat ere pentsatu beharko dugu, hortik hasita. Eta argudioa ez erabili modu trampati horretan, zeharo ados nago, bai. Bai, bada besterik? Labur, edo bestel, bai? Bai, Marta. Badago hor pixkate buruan daukadan ez dakit oi hartzun bat edo zarata bat edo eta lehen gainera Lore eta Maider eta Laitzekin eta ere ongara horretaz izketan dela hori, zaintza zerbitzu publiko bat behar dugu eta ni horretan ados nago erabat, administrazioari eskatu behar diogu, nahi dugun guztia eskatu eta gauzatu dezala, baina nik uste dut ere, gogoeta bat egin behar dugula zaintza komunitarioaren inguruan, baina ez Hernanin dagoen zerbitzu horren, bai, ez binot, gai naizen asaltzeko, ez? Uste dudalako, arrisku batzuk daudela, ere, dena administrazioaren esku ustekotan, gauza batzuen inguruan gure erabakitzeko gaitasuna ere ez urria izango da. Orduan, zaintza komunitarioa pentsatuta hori betik eraikitako zerbait, agian Imanolek bukaeran izan duen zerbait ez gure alteko elkarrekintza horiek nola berpentsatzen ditugu, eta segurazki administrazioaren tutela jereik gabe, esango nukenik. Ea gai garen, adibidez, eta adibide txiki bat jarriko dut, umen zaintza era komunitarioagoan pentsatzeko, baina ez izateko hor pertsona batzuk ez dutenak, ez dakit, berrantolatzeko komunitatea beste modu batean pentsatu dut, oso gaizki azaldu dudala, baina zan nahi dudana da ez pentsatzea zaintza komunitarioa partxe bat moduan, nolait administrazioa heltzen ez den leku horietara, lako gauzak jarriko ditugu martxan, baizik eta benetan komunitatetik sortutako, bestelako antolaketa bat izan daitekena jende askorentzat erabilgarri, eta ez bakarrik aukera, diru aukera batzu dituztenetzako edo... Bai, nik uste dut horretan, zeharo, komunitatea berpentsatu behar dela beste modu batetara, baino behar da berme bat ere bai, eta hortik nindoan ni, eta hori da fundamentuzko. Komunitatea berrantolatu dezakegula zaintza beste modu batera egiteko, nik uste lehen urteko esperientzia izan zala, Antiguon nola da, Antiguoko gaztetxean nola ditzen da,
naiz goatzen. Bueno, momentu horretan, eskolan positibo asko hasi zirenean eta bar, antolatu ziren eta hasi ziren seme-alabak, Luberriko seme-alabak zaintzen gaztetxean. Eta hori zerbitzu komunitario bat, sin ninguna duda. Bai, horretan gehiago pentsatu behar degula eta gehiago sustatu behar degula, bai, baina nik uste behar dela, berme publiko bat, universala izango dana, eta komplementarioa izango dana. Nik ez dut planteatzen sistema bat zeinaren denbora guztian eskeka jun behar geran, baina behar dezunean horrengo dana, ez? Baina guztiz ados horrekin. Bai, argi dago pentsatu egin behar dela eta ez hori bakarrik. Bir pentsatu ere bai. Urrenko saioan egingo du hori, barkatuko didazue, hau moztuko dut. Mila esker Felix, berriro. Benetan. Eta denon artean egingo du hori, altxako naiz azalpenako hobeto egiteko, parte hartzeun elkarrizketa eztabaida